Juri. Metro Goldwyn hau zanez. Pio bazuen YouTubeen. Ja, eske aldatzen juteia, lehenengo lehoia hilintzan, eta loro. Giro bertsuan da, beretsuan. Eman diot live ja, Bai. Eta ez da entzuten... Goldwyn hoi bai, gu ez. Bale. Bertsua ondo da. Ondo da, bertsua da ez? Bai. Bebe? Kafesne hartzen, ez hau da, arki... Oitura hartzen egin. Bai, Edek trago luzegoa. Pixkartakaiaka ateko. Lo que hace no reconocer el clavo. La edad. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri, bigarren kafera atzoko giro bertsuan jarraituko dugu. Zerua oso lainotuta egongo da eta euria egingo du, bereziki sarriago kantauri isurialdean. Euskaldunok ohituta gaude eurira, beraz ondo moldatzen gara. Baina gaurkoan agian hobeto, etxe barruan geratzen bagara. Etxean edo zinema aretoetan giro aproposa dago pelikularen bat ikusteko. Gaurko egunez, 1907an, Louis B. Mayer txatarra saltzaileak burlesk lokal bat erosi eta bere lehen zinema aretoa ireki zuen Havervillen. Lokalak zuen ospetxarra gainditzeko, Mayerrek film erlijioso bat estreinatu zuen, From the Manger to the Cross, askatik gurutzera. Urte gutxiren buruan, Mayer bost zinemen jabea zen, eta Nathan H. Gordonekin Gordon Mayer elkartea sortu zuten. Elkarte hori gaur egun ezagutzen dugun Metro Goldwyn Mayer da, lehoiaren ekoiztetxe famatua. Zinema munduan ospea hartzen joan zen eta azkenean 1927an Oscar sariak sortu zituen. Zinemazale amorratua zen Louis B. Mayer. Oscar sariekin jarraituko dugu. Izan ere gaurko egunez jaio zen Alfonso Cuarón, Mexiko hirian. Mexikar zuzendari, gidoilari, zinema ekoizle, zinema editore eta argazkilaria da Cuarón. Eta zuzendari honenaren Oscar saria irabazi du Gravity 2013an eta Roma 2018an sortutako filmeengatik. Bere belaunaldiko zinema egile mexikarren hirukote ospetsua osatzen du, Guillermo del Toro eta Alejandro González Iñárriturekin batera. Azken urteotan nazioartean garrantzia lortu dutenak. No podrás ser feliz con ningún otro, pues conmigo conociste el amor, sí, el amor, sí, el amor. Cuaronek Oscar saria jaso ditu bai, baina beste batzuk eternoki izango dira izendatuak. Ed Harrisen kasua da. 4 aldiz jaso ditu Oscar sarietarako izendapenak, baina ez du sekula irabazi. Gaurko egunez jaio zen Ed Harris aktore estatuatuarra, Apollo 13, El Show de Truman eta Pollock bezalako pelikulengatik ezaguna. Eta gaurko egunez jaio zen Michael Ritchie estatuatuar zinema zuzendaria izan zena, historia eta literaturako ikasketak egin zituen Harvarden eta unibertsitatean antzerki lanak gidatu zituen. Eta txispartatik pelikulak zuzentzeraino, The Candidate pelikula egin zuen eta gidoi honenaren Oscar saria irabazi zuen. La la la. La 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 la.
Dear Mr. President, were you a lonely boy? Are you a lonely boy? How can you say no child is left behind? Eta zinematik musikara zubilan egingo digu hurrengo protagonistak gaurko egunez, jaio zen Leandro Gato Barbieri, argentinar jazz saxofoi jotzaile eta musikagilea. Gazte garaian Lalo Estxifrinen taldean jo zuen arrakasta handia lortuz. Eta 1972an Grammy sari bat jaso zuen Bernardo Bertolucciren Last Tango in Paris filmaren soinu bandagatik. Historiako saxofoi jotzaile latinoamerikar onenetakotzat jotzen da. Bere kanta arrakastatsu handien artean Europa, I Want You eta Last Tango in Paris daude. Eta musikarekin jarraitzeko, gaurko egunez jaio zen Berry Gordy Jr., ekoizle diskografiko eta konpositore estatubatuarra. Motor City disketxearen sortzailea, handi gutxira Motown Records bihurtu zena. Smokey Robinson, The Supremes, Marvin Gaye, The Temptations, Jimmy Ruffin, The Four Tops, Stevie Wonder, The Jackson, talde horien guztien ekoizle izan zen, beraz, musika beltzaren historia bizia da Berry Gordy Jr. Eta gaur deskubritu dut Stephen Kendall Gordyren aita dela eta Austin Gordyren osaba dela. 2006tik 2012ra LMFAO bikotea osatu zuten abeslari ospetsuak biak. Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel this tonight. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you. Ba ez dugu Motownez hitz egingo gaur, baina musikaren historia murgilduko gara Maialen Teiabide Barkerorekin eta Ameriketan jarraituko du. American Bandstand eta Soul Train izango ditugu izpide. Telebista saioak, arrazakeria, Philadelphia, funka, hip-hopa, Don Cornelius. Soziolinguistika klusterreko Asier Basurtorekin itzultzaile neuronalek hizkuntza jarduera arautuetan duten erabileraz ariko gara. Distortzioak, gatazkak, egokitzapenak, berrikuntzak. Eta Arkakuso juerga nahi duela kontatzera etorriko da. Bihar Iruñan festa omen da, Iruñeko patroiaren gatik, baldakizu zein den Iruñeko patroia. Ba, horrela osatuko dugu aste arte ez da? Tira, has gaitezen. Ba, entzule, azaroak 28 ditu gaur eta aste artea da, ongitu horri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin, entzule, Julen Goikoetxe Horbegozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza, Arandia, egunon Goiuri. Eio! Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 674 garrena du, azaroak 28, goizak 10 eta 11 minutu, eta gu hemen 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Venga, kantu friki xamar bat.
love. In the summer night, when the moon shines bright, feeling love forever. When the heat is on, when the daylight's gone, still happy together. That's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I ever had. Fly on the wings of love. Honekin izan ziren Eurovision jaialdian Olsen Brothers daniarrak, Olsen Brothers biko daniarra, eta gero egia esan kantu hau beste bertsio elektronikoagoetan iritsi zitzaigun eta aski ezagun egin, baina bian nahi hauen hautsean egin zen ezagun eta aurreko batean gogoratu nintzen eta gaur ere bai. Feeling lucky. The softest sand, smiling hand in hand. Love is all around me. Ba, maite duten tarteari heldu behar diogu, baina lehenengo hemen txatean, egunon zinemazaleok, nik atzo ikusi non Movistarren Malas Konpainias errenterian 80ko hamarkadako emakumeak sufritutakoa kontatzen du, aborta eskubidearen alde egoteagatik. Zinemaldian, Ander Barinagarramenteria ekoizlea entrevistatu genuen pelikularen inguruan, eta pelikula ikusi ere egin genuen. Baina, tira, gorka orain ikusi balin baduzu, ederki. Nire maite duta da, deskubritzea sarean dokumentalak. David Bisbal, Taylor Swift, Matzo Ferrero ere azaldu nintzen. ETB, eta badukazu entzuteko Gorka bi podcast a 3 bandas eta ontako historia. Jo, Gorka, asko daukagu Gorka entzuteko, bai. Reaching the stars above, touching the sky. Fly on the wings. Maite dutak, gaurko saioa abiatzeko bide eta Julen Goikoetxeak kontatu beharko dugu zein den berea. Barkatu, nik maite dut, iragan ostiralean, Alegiko gaztetxean egin genuen nolabait ere atzera begirakoa. Aurten, 36. urtemuga ospatzen ari da, Alegiko gaztetxea, eta iragan ostiralean, prestatu zuten nolabait ere orain arte urte hauetan guztietan egin diren ekitaldien inguruan, dauden kartel, argazki, egitarau eta abarren erakusketa moduko bat. Eta interesgarria izan zen, ze guk badaukagun adinarekin gutxi gora bera gaztetxearen bizitza erdia edo ezagutu dugu nahikoa gertutik, baina aurretik ere izan ziren kasi beste 18 urte, eta alde batetik balio izan zigun, gazte-gazteak ez garela konturatzeko, baina bestetik badela guru baino lehenago ere gaztetxean lanean aritu zen makina bat pertsona, eta baziren, artean, pezetetan eta ordaintzen ziren kontzertuetako kartelak, eta hain bat hausnarketa ere eragintzizkidan, ez? Esate baterako, ikusi nuen kartel batean, gaztetxean egun berean jotzutela, Zea Maisek, Pieletek eta Split 77 taldeek, eta hori gaur egun, kaso zailagoa litzateke ez, gaztetxe batera, kaso talde hiruie, Split 77 ez da ari jotzen, baina Zea Maisek eta Pielet egun berean gaztetxe batean elkartzea ez litzateke, akaso orduan bezain erraza izango, eta beste alde batetik bitxikeriak ere bai ez, 1989an abenduaren 25ean, eraso eta berritxarrak taldeen kontzertu izan zen, abenduko 25 batean Alegiko gaztetxean, eta Gorka Orbizuk, azken Alegian izan ziren ere komentatu zuen ez, nola egun hartan babarrunak katxi basoetan emantzizkieten afaltzeko Alegiko gaztetxean, beraz horrelako anekdota mordoa atera ziren, eta beste hausnarketa bat eragintzidana izan zen, Alegian gaztetxeak antolatutako festak ere egiten dira, eta nola, gaur egun, egitarauak egiterako garaian askoz kuadratuagoak garela, esan nahi dut, Alegian gaztetxeak antolatzen dituen festak, azkeneko urte mordo batean egiten dira, asteazkenetik igandera. Horrela, baina bere garaian, festak hasi zitezkeen igande batean, eta ostegun batean amaitu, eta sekulako taldeak, sekulako kontzertuak orain bada ez, festek izan behar dituzte pare bat egun potente, eta beste guztia da, nolabait ere betelanerako, eta ez, garai hartan, egunero zeuden kontzertuak, egunero zeuden talde honak, eta hausnarketa bat ere eragintzidan, ez? Pixka nola garaiak aldatzen ari diren, antolatzeko modua ere, kaso aldatzen joan den, eta benetan oso interesgarria izan zen. Zergatik uste duzu gertatu dela hori? Jo, ez dakit.
Akaso... Din, goizeko 10:17 hausnarketa soziopolitiko eta antropologikoen momentua zabaldu da, bigarren kafean. Julen, zergatik uste duzu gertatu dela hori? Ez dakit. Julen aurpegi izan da, azterketa baten aurrean. Marroi batean sartu... Baina ondo, galdera ondo zegoen, baina garritu nau Julenen aurpegiak. Ez dakit, guk, akaso... batetik besterako zubilan hori gure garaian bizi izan genuen, ez? Gure garaian esan duguna, festak hasi zitezken ostiral batean edo astezken batean eta 5-6 egun edo dena delako irauntzen zaketen. Orain asko egituratuagoa da, egia da, garai hartan jendeak ere festen inguruan bintzat jai egunak ere gehiago hartzen zituela, orain jendeak gehiago gordetzen ditu akaso beste egun batzuetarako eta herrietako festetan ez du beste jai egun hartzen, eta ez dakit, gizarte aldatu den bezala horrelako iturak ere akaso aldatu dira. Zigorrari, zigorkaba, zaldi emozionalak gara. Eguna amaitzean, gauero trantzean, Gorkak dio inoizen ez Junalegiko gaztetxera Julen gonbidatu. Gonbidapenik ez duzu behar, Gorka, baina... Euskal Herriko gaztetxe bakarra izango da Gorkak bisitatu ez duena. Eta Gorka trenean asko egitzen da, eta antxe dago tren geltokiaren ondoan Gorka, egun batean trenez gelditu, sartu, eta gonbidatu da zaude, zalantzari gabe. Egia da gizarte aldatu da kontsumitzeko garaian, larun batan atera eta ostiralen. Bai, hor ados nago Gorkarekin. Garai batean konsumitzen genuen ere, beste modu batera konsumitzen genuen, egonkorrago, pixkate nolabait esan homogeneoago astean zehar, eta orain bai, egia da horako flujo energetiko bat aspaldi duela urte desente, nik ja eta markada luze batean somatu dute asteburua, eta gero etorri izan pintxopotearen fenomeno zori gaitzeko hori, eta bueno, nire maite dut eza pintxopotea, uste honetako pintxopotea. Ez du balio, ja esan da daukazu. Esan dauket? Bai. Vale, beste bat dauket lasei, baina vale. Zan, reminder. Vale. Baien esku artean. Eta zure maite dutago, Juri? Maite dut eza daukat. Ara? Bai. Aste honetan maite dut ezen aste dator. Bai. Bueno, emango diogu buelta, aste artea da, oraindik. Ez dakit, badago... astia huelta mateko honi, baina, bueno. Hori da, badago astea, oraindik eguna geratzen dira. Vale, bueno, utziko diazu nire maite dut ezak kontatzen. Ponoski. Begira, duela 2 urte edo horrela izango deraia da, denbora azkar pasatzen da, edo urte bete eta zerbait, etxe bat ikustera joan nintzen, nire herrian etxe bat zegoen salgai, eta nik momentu hartan enuen bereziki intentzio horik etxe bat erosteko, baina hori ikusi nuen, eta erabaki nuen etxea ikusi nahi nuela, nolakoa zen ikusteko, eta prezio duina zirudien etxearen tamainerako, eta etxe ikustera joan nintzen, eta maite mindu egin nintzen etxearekin. Baina nola aurrektikako lanak egin gabe neuzkan, hau da, gaur egon hain zaila da etxe bat erostea, eta herriaren arabera hain etxe gutxi daude salgai, jendeak oso ondo egiten dituela aurretik etxeko lanak, ez? 17 bankurekin hitz egin da, dena iaia kontratuak firmatuta, hipotekak dena firmatuta, eta orduan etxea ikusi. Eta nik kontrako bidea egin nuen, etxea ikusi nuen, maite mindu egin nintzen, eta esan nuen, orain bankuarekin hitz egin behar dut. Eta orduan, pasaziran hor 2 egun, bankuekin hizketan, eta 2 egun horietan etxea saldu egin zen. Eta nik etxea saltzen zuen bikoteri esan nion, bueno, gauz asko gertatu daitezke, erosle hau atzera botatzen balin bada, deitu nazazu mesedez, ze nik etxe honekin maite mindu egin naiz, eta nik etxe honetan, kale honetan bizi nahi dut, eta hau eta beste, eta bale, oso ondo. Bueno, ez zidaten deitu, ze salmenta ondo joan zen, postu nintzen beraien gatik, bikote gazte bat zen, eta saltzaileak esan nahi dut. Eta postu egin nintzen, saldu zutelako etxea, ni triste geratu nintzen, etxe hori galdu nuelako, kale hortatik pasatzen naizen bakoitzan bihotza uzkurte zait, pentsatu honek nire etxea izan behar zuen. Eta aste honetan enteratu naiz etxea erosi zuenak, ez zuela gau bakar bat ere pasa etxe horretan, ze erosi eta hurrengo egunean alokairuan jarri zuen. Hau da, guztiz inbertsio modura, espekulazio modura egindako erosketa bat izan zen, eta pena eman dit, kasu honetan
ez da egitez, nire kasua delako, baino orokorrean pena ematen dit, zenbat jende maite minduko den bere herriko etxeekin, eta zenbatek esango duten nik auzo honetan bizi nahiko nuke, auzo hontakoa naizelako edo horrelako bat, eta ezin da, ze norbaitek negozioa egin nahi du horrekin, eta segulako pena eman dit beraz hor, nire maite dut eza. Goizu Ganbarak eta 23, eta oraindik badugu beste maite dutik hemen botatzeko, zen niri dagokit, bai, badakit. Lasai. Goiuri, lasai. Ez dakit oso ondo zein den ere maite duta, baino hausnarketa bat kontatuko dizuet, nolabait maite dudana. Maite dut konturatzea, badagoela jende bat, ezagutu duzuna ja adin batekin, igual 70 asko, 80 urterekin, eta konturatzen zarena akaso zure belaunaldiko izan balitz, ez dakit jende horren formak edo izakerak edo, elizukenak albidetuko akaso harreman oso ona ukitzea pertsona horiekin, baina ezagutu dituzunez zahartzaroaren beste puntu batean, gaizara ikusteko, bai, pertsona honek igual formak eta malaletxe eta sentsazio hori ordu, eta bere garaian norbaitek aguantatzen barko zuen hori, baina bere barruan dagoenarekin eroso egon zaitezke. Alegia, badakizu jende ona dela, badakizu konprometitua dela, ongiaren alde egongo dela, naiz eta bere modu edo bere forma horietan, pixkate, itxusiago aritu izango zen, edo sentitzen duzun, hori balako, ere belaunaldikoa balitz, igual, beltzeak enbeste gustatuko, baina, eta uste dut horrek ere hitz egiten duela, nolabait, formen diktadurari buruz, ez? Uste dut, batzutan formak garrantzitsuak direla, baina beste batzutan gauza asko estaltzen ditugula ustezko formen artean. Eta badago jende asko barrutik erabate ustel sagar hola distiratsuaren itxuran eta kontrakoa. Eta sortzen ditalako, ez dakit, kontraesana edo behintzat jakitea hainbat jende baztertzen dugula izakera azaleko batengatik eta hainbat jende gure edo errex egiten dugula azaleko horrengatik. Eta pixkat barrurago, askotan egoerak irauli egiten direla. Eta nolabait zartzaroak ematen dizula aukera barruan zegoen hori ikusteko. Eta bueno, bosnorketa hau, jende helduarekin azken aldian ibili naizelako eta ikusi dituelako hainbat gauza, eta pentsatu dut, tira, hemen badago zerbait ona, talako paralelismo batzuk egin ditut. Beraz, hori zen nire maite dut tarterako osnarketa. Eta bide batez Saharari kantari diskoko Einaute Elorrieta eta Aziza Brahim kantari Sahara handiaren arteko desio bat dut kantuari gara entzuten. Hain zuzen ere, jaso dugulako, duela minutu gutxi, Saharari kantari badakizu abenduaren 22an Euskal Fondoak antolatutako kontzertu berezi eta erraldoi izango dela Kursalen, eta baieztatu berri digute Aziza Brahimek ezingo duela izan kontzertu horretan, hori zegoen programazioan, haren ordez Minatuen Barek, Nayat Hossein eta Nayur Ramzi artista sahararrakariko direla, baina norbaitek sarrerak erosita bazituen eta aldaketa honek kontzertura joateko gogoa edo nolabait urrundu balin badio, aukera duela sarrera horiek itzuli eta bere dirua berreskuratzeko, agenda abildua kursal.eus emailera idatzita. Beraz, berri txarra, pena bada, Aziza Brahim ez da gurean izango, baina tira, izango dira aukera gehiago ziur etorkizunean Aziza hemen Euskal Herrian entzuna izateko, ez dakitaren osasuna edo bestelako osasun konpromisoak edo zer diren, baina badio dieztiotela albidetuko Kursalen izatea.
hemendik diote ez suerte txarra Goiuri buf, nik zenbat amets egin duten horrekin, bai, egia esan nahiko zori gaitzekoa Goiurik haren etxe maitatuaren inguruan kontatu duena. Arkakusok dio, kaixo egunon, zer moduz gira, zu ondotagu, da galdera. Eta Da galdera da, Eta Gorkak dio, abendoko 22 igual jungo naiz, baina inigo egongo da. Ondo bidean, bai, Gorka, ondo bidean, bai, han izango naiz, bai. Gauzatan nintzen pentsatzen, hemen gure lehenen gonbidatuak baldin eta bigarren kafea badu bereziki maite dut bota behar izaten du. Baina nik ez dakite Asier Basurtok hau buruan bagote zuen. Asier egunon, da ongi etorri. Kaixo egunon. Maite dut galdetuko dizut, ez dakite enbajada ondia egingo dizugun, baina... Bueno, maite dut hemen tartetxo bat ikustea nola egiten da irratia zuzenean eta bertatik bertara gustatzen zait. Ados, Asier Basurtoren maite dutarekin, oraintxe aurkeztuko dizuegu, lehenago ere gurean izan zen, gaur bestelako gaiekin, baina beti ere gauza interesgarriak, gurekin bigarren kafean elkar banatzeko asmotan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Adimen artifiziala, itzultzaile neuronalak, denbora gutxian ez ezagun izatetik egunerokotasunean txertatu zaizkigun izen eta baliabideak dira. Ez ezaguna denak beldurra edo gutxienez mesfidantza eragiten digula esaten da, eta kontrolatzen ez dugun zerbait bapatean gure bizitzetan agertzen denean, zalantzak sortzen zaizkigu. Tresna horiek gure inguruan eragiten duten inpaktua aztertzeko proiektu bat martxan jarri da duela denbora gutxi. Itzulinguru izena jarri diote, eta soziolinguistika klusterrak koordinatzen duen egitasmoa da Euskal Herriko Unibertsitateko Inoklab ikerketa taldearen zuzendaritzapean. Beste hainbat eragile ere ari dira proiektuan parte hartzen, eta guk gaurkoan itzulinguru proiektua ezagutzeko eta dituen helburuen berri izateko jada aurkeztu dizuegun soziolinguistika klusterreko Asier Basurto gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon Asier? Kaixo. Zer moduz? Oso ondo. Bueno Asier, itzultzaile automatikoak aipatu ditugu. Hauen inguruko testuinguru apur bat jarriko dugu gaia mamitzen hasi aurretik, izan dugu, jada denbora apur bat badaramatela gure artean, ez dakiz erabilera duten, zenbaten iraineko konfidantza, mesfidantza sortzen ote duten, ze kontatu dezakezu? Bueno, horixe aztertzen ari gea. Hizkuntza teknologien inguruan olatu bat heldu zaigu eta gehiago etorriko direla dirudi, gauzak asko aldatzen ari dira eta gehiago aldatuko direla dirudi. Eta itzultzaile automatiko hartu dugu aztergai bezala, delako dagoeneko euskeraz ondo garatu den teknologia bat, eta egoera erreal askotan eta testuinguru desberdin askotan gaur egun erabiltzen ari delako. Orduan, hasi nahi dugu lehenengo aztertzen nola erabiltzen den, zer gertatzen den erabiltzen denean, nola aldatu dituen gauzak, eta hori, jendeak ze bizipen dituen, ze gatazka sortzen diren horren bueltan, eta bar. Aztertuko dugu, ikerketa hori nola garatuko duzuen, ze urratxe emango dituzuen. Horrela, Asier, bote prontoan esan da, ikerketaren emaitzak eta ikerketa egin aurretik, zuk ze harrera izan duela edo ze somatzen duzu, jendeak nola hartu dituela horrelako erramintak? Bueno, jendea oso gustora dago azken urtetan teknologia honek izan duen garapenarekin, oso praktikoa iruditzen zaio orokorrean, baino, nola esan, desoreka batzuk edo gauzatxo batzuk bai ikusten dira, teknologia berarekin baino, teknologia aplikatzeko moduarekin edo erabiltzeko moduarekin. Batez ere, gu aztertzen ari gera hizkuntza ingurunea arautuak, hau da, erakunde desberdinak eta nolabait arau batzuk jarraitzen dituzten testuinguruak, eta hoietan, elementu berri bat sartzen dezunean funtzionatzen ari zen sistema batean, sistemak berak egokitu egin behar dute, egokitzapen horretaz zaigea. Egokitzapena aipatzen duzu, Asier, askotan, esatzuk esan duzu hasieran hizkuntzaren teknologiak garapen etengabean ari direla, gero eta azkarrago ari da izaten garapena hori, gero eta azkarrago ari da izaten, zerbait berria etortzen zaigunean asimilatze prozesu eta denbora hori luzeagoa denean, akaso denbora gehiago dago ez, jendeari barneratzeko, garapen hain azkarra denean,
hori ere egokitu beharko da. Horixe da, eta proiektu honekin sustatu nahi dena da ikuspegi kritiko bat hor. Garatzen den edozein modutan aplikatuta ez da ona. Ondo pentsatu behar da nola aplikatu, nola erabili teknologia berri hauek, eta batez ere proiektu honen ikuspegia da euskararen biziberritzearen ikuspegia. Orduan, guzti honek zein eragin soziolinguistiko izango du, zer eragin izango du euskararen erabileran eta etorkizuneko euskararen biziberritze prozesuaren garapenean. Hortik begiratu behar diogu eta horren mesedetan baliatu behar ditugu. Gerora lortu nahi diren helburu horiek edo eragin horiek aztertzeko euskaran duen impactua erabiliko duzu, itzultzaile neuronalak euskaran duen impactua hartuko duzu, zergatik aztergai hau? Ba, ikusten dugulako itzultzaile neuronalak sortu ditzakela aukera berriak euskara gehiago erabiltzeko, euskaraz gehiago sortzeko, herritarrek erakunde publiko edo pribatuekin harremanetan euskara erabili ahal izateko ateak zabaldu ditzake, baita ere euskarazko gaitasuna mugatua duten pertsonei konfiantza eman, ikasketa prozesuan lagundu, aukeraz berri asko handitu edo azeleratu egin ditu tresna honek. Bueno, Asier, pixkanaka joango gara, esan dugu, ikerketa oraintxe abiatzen ari zaretela, edo lehen urratsak ematen ari zaretela, gerora ere izango da, ikerketa honek ematen dituen ondorioak aztertzeko eta ezagutzeko denbora, baina pixka bat ikerketa bera nola izango denaren inguruan aritu nahiko nuke. Lehendabiziko pausoa nola baitere gaur egungo erabilera aztertzea izango da, ezta? Bai, hartu ditugu itzultzaile neuronala erabiltzen den gizarteko 7 testuinguru desberdin. Direla osasuna, administrazio publikoa, enpresak, bigarren hezkuntza, unibertsitatea, euskaltegiak eta hedabideak. Eta 7 testuinguru hietako bakoitzean 3 edo 4 gune desberdinetan aztertzen ari gera gaur egun itzultzailea nola erabiltzen den, eta erabilera horren inguruan ze kezka dituzten, ze arazo dituzten, ze gaitasun berri eskuratu duten tresna honi esker, eta orduan gaur egungo egoeraren diagnostiko batekin abiatu dugu proiektua. Eta esan duzu, 7 eremu aipatu dituzu, hoiek balio dezakete, eremu hoiek balio dezakete, lehen aipatzen zenuen gizartearen argazki hori edo nahiko modu fidagarrian egiteko? Bai, hortan saiatuko gara behintzat, hizkuntza egoera arautuen argazki aterako dugu. Beste gauza bada, bakoitzak bere etxean, jolasten, nola erabiltzen duen itzultzailea, baina gu ari gea neurri batean araututako gunetaz. Hor, itzultzaileen neuronalak eta hasieran esan zen, ez? Horrelako erramintek itzultzaileen lana eta ezbaian jarri dezakete, zalantzan jarri dezakete, mesfidantza ere aipatzen genuen, hezkuntza arautua aipatu duzula, ez dakit, hezkuntzako komunitate horretan irakasleen aldetik eta horrelako erraminte zerrolako harrera izan dute. Bai, hor dago bai bigarren hezkuntzako zentroak, bai unibertsitateak eta bai euskaltegiak kasu berezia dira ikasketa prozesuan hitz egiten ari gehalako. Orduan badaude gauza batzuk, tresna batek egiteko gaitasuna izan arren ikasleek ikasi behar dutenak, eurek sortzen, eskuz, orduan paper bat aurkitu behar diogu tresna horri ikasketa prozesu horretan. Itzultzaileak nola itzulidun aztertzea ere izan daiteke modu bat, ikasketarako materialak sortzeko ere tresna baliagarria izan daiteke, orduan aurkitu bertzaio leku bat tresna honi, baina tresna ez da desagertuko. Eta ikerketa aplikatuko duzuen 7 eremu horietan, zer egingo da edo zein izango dira, mango dituzuen urratsak? Bueno, behin diagnostikoa eginda degunean, orain diseinatzen aritu gera, 7 eremu horietako guztira 25 ingurune zehatz baino gehiagotan, 25 enpresa, erakunde, ikastetxe, euskaltegi eta barretan, urrengo hilabetetan esku hartze bat garatuko dugu. Hau da, gaur egun itzultzailea erabiltzen duten modutik haratago beste modu bat probatuko dute epemuga zehatz batean. Esperimentu bat izango da. Esku hartze bat, eta ikusiko dugu esku hartze horren ondorioa. Gaur egun zituzten kezkak edo zituzten arazotxoak konpontzeko balio ote duen funtzionatzeko beste modu horrek edo modu berri horrek.
Eta funtzionatzeko modu berri horren inguruan, ez dakit lehen hasieran aipatu dugu ez, zerbait berri etortzen zaigunean hasieran behar dugula egokitzapen denbora bat, orain arteko erabilera hori akaso ja egokitzapen puntu bateraino hartuta izango dute, komunitate horretako edo aztergai lagin horretako kidek, erabilera berri hau jartzen duzuenean hori ere kontuan hartu beharko da, ezta? Erabilera mota berri edo modu berri horrek bere denbora beharko duela. Bai, bueno, guk hilabete batzutako proba egingo dugu eta horrekin aterako ditugu ondorioak. Eta esku hartze hau edo esperimentu hau izango da gune horretan dauden pertsonekin adostutako zerbait. Orduan, beraiek probatu nahi duten zerbait izango da, beraiek konpondu nahi duten zerbait konpontzeko, neurri batean. Batzuk oso esku hartze ausartak izango dira eta erakundeen hizkuntza irizpideak aldakutuko dituzte eta beste batzuetan gauza txikiagoak eta puntualagoak izango dira, baina guztira 25 baino gehiago eginda nahi dugu argazki orokor bat atera eta ondori orokor batzuk atera. Begira, Arkakusok idatzi ditugu, bera dela irakaslea bigarren hezkuntzan eta jarri du. Ikasleek oso gaizki erabiltzen dute, bereziki itzulpena erabiltzen dutelako gazteleratik euskarazko testuak sortzeko eta itzulpena bere horretan ematen dizute. Ez dute sikiera erabiltzen hortik lantzen hasteko eta testu bat sortzeko. Hor hemen irakasle baten esperientzia. Baiz, hori ere izango da, ez? Ja, hariko zarete, orain arteko esperientzia horiek irakasen aldetik pilatzen hariko zarete, da zer somatzen duzue? Bai, hori aipatutako hori, ohiko kasua da, bai hezkuntzaren eremuan eta bai beste leku batzuetan. Bada jende bat, tresnan konfiantza handiegia jartzen duena, eta zuzenean tresnak emandakoa argitaratzeko edo bidaltzeko modukoa ikusten duena, eta noski hor arazo asko aurkitu dira, eta jendearen kezka handietako bat hori da. Postedizioa nahiko beharrezko pauso bezala ikusten dugu, eta gainera postedizio horretarako irizpide egokiak ari gea bilatzen ere, gero gomendio moduan zabaldu alizateko. Horra aipatu duzu, praktika batzuk egingo dituzuela, eta gero praktika horien eraginak ere aztertuko dira. Zer nolako datuak edo zer nolako material ateratzen duzue praktika horietatik? Bai, udaberriko lana izango da, proiektuan parte hartu dugun guztion artean eta kanpo begirada ekarriko diguten aditu batzuen artean, probako hilabete horietan gertatu dena aztertzea. Orduan, hortarako izango ditugu alde batetik datu kuantitatiboak, zenbat testu itzuli da, ze hizkuntzatik ze hizkuntzatara, ze motatako testuak, hori izango da azkenean evidentzia material bat, zentzu batean. Eta beste aldetik izango ditugu bizipenak, itzultzailea erabiltzen eta sistema berria edo erabilera arau berriak erabiltzen, jendeak izan dituen bizipenak, eroso egon den, errazago egin dion lana, lankarga handitu edo txikitu dion, eta guzti horren inguruko bizipen horiek. Inkesten bidez, elkarrizketen bidez eta jasoko ditugunak. Arkakusok dio berriro ez, hor kriston erronka daukagu euskara irakasle bezala edo hizkuntza irakasle bezala, nola landu testuen sortzea klaseetan. Ufa, ez da makala. Bai, erronka da. Uste dut, erronka hau gainera esparru askotan iristen dela, ez kazetariok ere gaur egun erabiltzen ditugu itzultzaile neuronalak, noski, jakitun itzultzaile neuronalak euren kabuz ez dutela balio, baina egia da batzutan dokumentu batzuk abia puntu izatea euskeraz edo gazteleraz, badela, ez? Eta uste dut hor dagoela, ez? Prozesuaren ondorengo horretan, nola lortu, akaso kontzientzia haingarbia ez duen ikasle batek, haingarbi ikusten ez duen ikasle batek jakitea izu, honek bere horretan ez du balio, ez? Hemen garrantzitsuna da, hasierak esan duena, tresna ez dela desagertuko. Ze, iruditzen zait batzutan badaukagula joera hori ez, eske horrelako tresnekin, ikaslek ez dutelan egingo, edo kalterako da, eta orduan, oberen alitzateke, tresna ez existitzea, ez? Edo adimen artifizialarekin, marrazkiekin gertatzen ari dena baita. Eske honek artistei kalte egiten die eta hobe ez erabiltzea. Ez da egoera erreala. Tresna hor dago, tresna ez da desagertuko eta beste aplikazio batzuk bilatu beharko zaizkio, baina ezin diogu erronkari aurre egin abiapuntu hortatik, ez? Pentsatuz desagertu egingo dela tresna. Gaur ikusten nuen Instagramen agertu zait reel bat, estatu batuarra zen irakasle bat eta berak azaltzen zuen, bere horrian azaltzen ditu, nola erabili ChatGPT eta horrelakoak lantzeko ikasleekin. Eta gaur igo du bideo bat esateko nola detektatu zure ikasleak ChatGPT erabili badu lana egiteko. Eta iruzkinetan jendeak esaten zion. Ez zait ondo iruditzen, zezuk egiten dituzu bideo pilo bat, esanez irakaslek nola erabilizaketen ChatGPT beraien klaseak preparatzeko, eta orain ari zara erakusten nola detektatu ikasleek ChatGPT, eta iruzkin pila bat horrela zituen, eta orduan beste bideo bat egin du azaltzeko
aplikazio desberdina, desberdina dela, erabilera desberdina dela, gauza bat dela, zuk klasaren onurarako edo beste ideia batzuk hartzeko edo beste forma bat emateko irakasgaiari erabiltzea adimen artifiziala eta beste gauza badela Arkakusok esaten zuena, goiti bera hartu eta bere horretan itzule. Ez dakit hasi error. Bai, seguruena, hezkuntza sistemak momenturen batean tresnauek erabiltzen ere irakatsi egin beharko du. Ez bakarrik jazarri bere erabilpena, baizik irakatsi beharko du nola erabili. Baina egia da ikasketa prozesua ari geranean, kalkulagailua asmatu zenetik ez diogu utzi batuketak, kenketak, biderketak, erroketak eta bidenak ikasteari. Hori hezkuntza prozesuaren momentu batean norberak egiten ikasi behar du, nahiz eta gero tresnak egon automatikoki egiteko. Akaso hor badago ez, eta Arkakuso hor balin badago berak ziurrenik izango du, edo beste edozein irakasleek edo ere parte hartzeko aukera, baina oinarrizko jakituria batzuen murriztea, ez? Belaunaldi batzuk ziurrenik errokarratu bat kalkulatzen jakingo zuten, belaunaldi batzuk biderketak, bizifradun biderketak egiteko kalkulo mental gaitasuna izango genuen, belaunaldi batzuk hori ere galtzen joango ziren, eta hau matematikatan aipatzen ari naizen hau beste esparrutara ere joan da, ez? Esango nuke gure garaian erronka hau, ez dakit, 80ko hamarkadan lehen hezkuntzan ginen ontzako, erronka hau izan zela Wikipedia edo horrelako entziklopedia digitalen agerpena, ez? Lan bat egin bartzen nuen, ez dakit, Fernando Bigarrenaren inguruan, izen botatzearen, eta Wikipedia jo, Fernando Bigarrena jarri, eta agertzen zen informazioarekin eta lau loturekin, osatzen zenuen lan bat, etzenekin ezer, tipo horri buruz, etzenuen gehiegi ulertu, baino kortapega horretan lan egiten genuen, ez? Azkenean, orduko erronkak eta gorkoak antzekoak dira, bakarrik teknologia ere berritzen ari zaigula, eta erronkak nolabait eraldatu egiten direla. Baino, hasierara itzulita, bada kezka bat eta hainbat herrialdeetan hasi dira planteatzen, ez, teknologiarekin atzera egitea, ordenagailuak kentzea, oinarrizko jakituria batzuk galtzen ari garelako, esaterako eskuz idazteko gaitasuna bera, ez? Eta hor ere badago, pixkat gaitik haratago joan da ere hasier, baino beste erronka bat, ez? Autonomia horiek ere nolabait defendatu behar ditugula. Bai, azkenean, oinarrian dagoena hasieran esandakoa da. Ez dugu irentsi behar guzti hau akritikoki. Datorren bezala eta saldu nahi digun enpresak saltzen digun bezala. Guk gure interesetatik eta gure desioetatik pentsatu behar dugu, gure baloretatik, eta horren arabera jun erabakitzen, jun hausnartzen taldean eta jun erabakitzen nola, zenbat, zer aplikatu eta erabili. Hor, aipatu duzu, orain gutxi aipatzen ari ginearen inguruan, lau urratsa aipatzen genituen, garrantzitsuenetako edo azkeneko orain izaten dugunarekin badauka lotura euskararen erabileraren ikuspegitik eta eraginkortasunaren ikuspegitik itzultzaileari abantaila ateratzeko erabilera gomendio edo irizpideak proposatu. Bai, hori nahi dugu izatea proiektuaren azken emaitza. Nahi dugu kalkulatzen ari gera udaren osterako, ateratzea guzti honetatik ikasi deguna, gomendio forman, ez dakigu gida bat izango den, gomendio sorta bat, edo zermetotako dokumentu, webgun edo euskarri forma emango diogun, baina ikasi dugun hori zabaltzeko bideak jarriko ditugu. Eta erronka nagusietako bat izango da kaso orain ari gara esaten, ez? Teknologia edo baliabide horien onarpena dela lehendabiziko urratsetako bat, gero tresna horiek kasi normaltasun batean bizi eta beraien akatsak edo alde onak eta alde txarrak identifikatzeko, hori da kaso erronka nagusietako bat teknologiaren onarpen hori komunitate osoan lortzea? Bai, onarpena baino erabilera egokia. Etekina ateratzen dioguna eta ahalik eta kalte gutxien egiten diguna, bai sozialki eta soziolinguistikoki ere. Orduan da, erabilera egokiaren aldeko proposamenak izango dira. Piskat ideia kaso errepikatzen ari gara, baina tira Arkakusok ere erantzun digu, ez? Nik aipatu dudan hausnarketa horri edo bai bereziki Chromebooken sarrerarekin iruditzen zait hor hezkuntza komunitatean aztertu behar dela zer nolako erabilera egin tresna hauetaz. Chromebook, ChatGPT, adimen artifiziala edo danakoa, eta ikuspegi kritiko bat landu irakasle, familia eta ikasleekin.
Bai, uste dut nahiko ados gaudela denak ere, ez? Azkenean erraminta jazartzeak ez duela ezertarako balioko, erraminta horre egongo dela, eta azkenean erraminta horien erabilerarako prestatu behar ditugula. Bueno, ikasleak, gugeu, gurasoak eta denak, ez? Baina, bai, uste dut hor nahiko adostasunean gaudela orokorrean, ez Asier? Eta gero, pixkat ikastetxetara jungera, baina kontuan hartu, ari gerela hitz egiten, nazioartean lan egiten duten enpresetaz, edo herritar hori arreta ematen dioten banketxeetaz, osasun zentroetako barne komunikazioaz, osasun informazioa dokan berezitasun guzti horrekin, eta oso testuinguru desberdinak, udal euskaldunak, udal elebidunak, hor oso argazki, oso mosaiko zabala izango da guzti hau. Eta hori bera garapen taldearen isla ere badalen aipatu dituzu, aditu ezberdinak, garapen taldean eragile eta entitate ezberdinetako jendea zaudete. Bai, azken finean proiektua gidatzeko eta 25 esku hartze hauen jarraipen egiteko, sektore guzti horietatik ezagutzak hartzen duten pertsonak biltzen gera garapen taldean, eta hor gaude proiektuaren sustatzaileak, soziolinguistika klusterra eta Innoclab ikerketa taldea, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, eta gero baita ere osakidetzatik, Eluiar aholkularitza eta orai, hizkuntza teknologien zentroa, hezkuntza saileko berritzegunen ordezkari bat, AEK-aren ordezkari bat, eta baita ekimen Dabide Euskaldunen elkarteko ordezkari batera. Bueno, Asier, mamiaren inguruan aritu gara, esan dugu, lehen urratsak ematen ari dela itzulinguru proiektua, ikusiko da, ze datu ateratzen diren eta ze ondorio ateratzen diren, baina zuek jada 3 helburu behintzat finkatuta badituzue. Bai, aipatutako bidetikan, helburuak dira, gaur egungo egoera ondo ezagutzea, beste zerbait, beste erabilera mota bat proban jartzea, eta etorkizunean itzultzaile neuronalaren erabilera egokiago bat egiteko gomendioak gizarteratzea. Orduan 3 horiei erantzunez ari gera eta horren baitan diseinatu dugu prozesu guztia. Epeen inguruan, galdetu liteke, zerbait aurreratu daiteke, noizko espero dituzuen ondorioak? Bai, neguan zehar arituko gera esku hartzeak egiten, orduan martxoan ekingo diogu esku hartze horietan gertatu denaren azterketari, eta uda ostea izango da emaitzak zabaltzeko momentua. Orduan, irailetik aurrera, iraila urria azaroan zabaltzen arituko gera. Hortxe beraz, datuak ere. Asier Basurto, soziolinguistika klusterreko kidea, mila esker gaurkoan ere berriz ere bigarren kafera horbiltzeagatik, itzulinguru proiektuaren ondinerakoak azaltzeagatik, eta esan dagoa, uda osterako ere, zidingo du. Mila esker gonbidatzeagatik. Goizeko 10:40 minutu, Galderren Iluna Barrean kantuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak hemen bigarren kafean, eta horren bueltan azterketa prestatu digu, Goiuri Zeizarandiak. Bai. Zegita kaso Maialenteia bidek ere azterketa egin nahiko duen, horren galdetuko digu. Orain noraino, unea ez da nahikoa izango. Orain ez da inora joango, unea ez da nahikoa izango.
Goizeko 10:40 minutu eta zer esango dizuegu? Azterketaren garaia iritsi omen zaigula, Goiuri. Ez dakigu oso ondo zer daukazun esku artean, baina kontatu diguzu. Azterketa bat egingo dizuet, ondo iruditzen zaizue? Ez dakit, uste dut, aukerarik ez daukagula ez ezko esateko ere. Ez daukazue. Kontua da, badagoela Erresuma Batuan liburutegi berezi bat, eta liburutegi horretan badagoela dokumentu liuragarri bat. 19. mendeko azterketa bat, esaten dute lehenengo azterketa arautua izan zena. Irakasleen lehen elkargo profesionalak egin zuena, College of Ministers izenekoak, 1840ko hamarkada inguruan. Elkarte hau aitzindaria izan zen ikasleak aztertzen eta notak ezartzen, lehenengo modu esperimentalean Nottinghameko ikastetxe pribatuetan, eta gero eskala handiagoan. Irakasleen hezkuntza formala garatzen ere lehena izan zen. Hauek dira irakasleen irakasleak. Eta ohiko irakasgai ez gain, matematika, historia eta frantsesa, garai hartan, azterketak bagizu zer galdetzen zuten baita? Lurreko eta itsasoko nekazaritza, kontabilitate eta merkataritza zientziak, erlijioa eta jakina latina eta grekoa eta horrelakoak. Ez izkizuet... Patata noiz eren galdetzen zuten esate baterako? Adibidez. Ez izkizuet galdera guztiak ekarri, luzea delako azterketa, baina galdera batzuk hautatu ditut, eta ikusi nahiko nuke, ea zer moduz moldatuko zinaketen zuek 1840ko hamarkadan azterketak egiten. Ondo iruditzen zaizue? Boi. Bale. Ez dago guzti aukerarik? Denek erantzun behar dezue, Nik galderak botako ditut, eta... Andereño zorrotza, Hombre! Berroiko hamarkadan, gaztako derrak emango zen ditu ezuk, irakasle izan bazina. Venga, ez iza andereñoa naiz. Lehenengo galdera. Zein dira airearen konposizioaren 3 elementu nagusiak? Helioa, oxigenoa eta nitrogenoa, nitrogenoa, oxigenoa eta argona, edo oxigenoa, hidrogenoa eta nitrogenoa. Oxigenoa, nitrogenoa eta hidrogenoa. 3. aukera. C. Ez. Ez? Nitrogenoa, oxigenoa eta argona dira. Bai. Hori 1840an, baina gaur egun. Arkakuxo irakasleak ere C esan du eta... Oso gaizki. Vale. 1840ko erantzunen arabera, hori bai beti, ez dakit alatu. Orain zalantza jarri, ez. Bale, lehenengo ez dezu asmatu. Bale, neguan eguerdiko 12ak badira Greenwichen, ze ordute unibertsala geroago ezarri zen, ze ordu da San Petersburgon. Ordu biak, 3ak edo 4ak. Lauak. Tagit. Hori izta ordu bat. 3ak. 3ak? Etxei, mainori garai hartan. Hor nahastu gaitu, Franco gure ordutegia mugitu zula. Greenwich pentsatu eta ordu bat gutxiago pentsatuek, ja? Bai. Ken bat, 0, bat, 2, 3. Eta neguan, neguan. Horrek ere eragina dauka, udaran neguan. Bale, ez ez asmatu, ez lehenengo ez da bigarrena. Venga, 3. nik uste dut baietz. Nola ere egiten dio musika nota bati alboan puntu bat jartzen badiozu? Iraupena 150ean luzatzen da, iraupena bikoiztu egiten da, edo iraupena 150ean murriztu egiten da. Nik ez dut erantzungo. Berriro, errepikatu mese? Nola ere egiten dio musika nota bati alboan puntu bat? Barkatu, txatean irakurtzen ari nintzen beste gozat eta ez dut galdera entzun. Bale, jartzeak. Iraupena 150 luzatzen da, iraupena bikoiztu egiten da, edo iraupena 150 murriztu egiten da. Bale, hemen txatak erantzun dezala. Arkakutsok esan du A. Ez zergatik txatak, zuk ez duzu erantzun nahi, edo zer? Baina, guk hori erantzutea nahiko galdera arresa da. Nik ez dut erantzungo. Ez duzu, a ber. Bueno, jazta. Batek ez du erantzun nahi... Nik esan dut, aspaldi. Ez dut erantzun. 150 bai. Luzatu edo murriztu? Erdia luzatu. Luzatu? Ez dago murriztu. Irauten duenaren erdia luzatzen du. Ez dago murrizteko markarik, ez? Azentuak etorrela bai, baina murriztu. Pikatua. Hori pikatu, baina hori azento bat bezala izango zan, ez? Ez, azentua da, azentua. Pikatu batek iraupena ez diokentzen notari, ez? Bai. Ejekuzioan bai, baina iraupena konpasean mantendu egiten du. Zuk ez dut betetzen beste portxea batekin hori. Hori bai. Andereño. Artikulazio zeinua da. Hori da. Baina egia da soinua murriztu, laburtu egiten du. Efektua belarrian murriztu egiten du. Hori da. Bale, Julenek bakarrik asmatu du, ze Maialenek uko egin dio erantzuteari, eta Inigok pasapalabra edo egin die txatekoei, beraz... Ara! Pasalakabra egin dio. Pasalakabra, Julen, oso ondo. Bale, zer da Doomsday Book? A. 1076an Ingalaterraren konkista normandiarra irudikatzen duen tapiza.
B. Lurreko azken egunetako gertaerak iragartzen dituen testua. Edo C. Guillermo konkistatzailearen erregaldiaren jabetzaren erregistro bat. Andereño. Zer gertatu? Internet begiratzen ari da. Iño! Barkatu, 1850 etzen internetik existitzen, ez ditezu behidatu internet, Nik esango dut B. Lurreko azken egunetako gertaerak iragartzen dituen testua. Bale. Zuek? A. 1606an Inglaterraren konkista normandiarra iredikatzen duen tapiza. Nik C. Guillermo konkistatzailearen erregaldiaren jabetzaren erregistro bat 1086an. Baina zuk interneten begiratu duzu. Baina ez dut ez topatu, Esan dut C, ez ditu alako ez da erantzunak ondu lertu. C da? C da. Ba, ez topatu. Guillermo konkistatzailearen erregaldian jabetza erregistroa. Doomsday, oste esan dezu? Doomsday Book. Ez dakit Dooms nola idatzi. D-U-M-N-B? Domesday. Domesday. Ah, Doomsday, vale. Ez dakit ontzat eman edo ez, ze zure... Kopiatu indu. Claro, zure ikaskideak harrapatu zaitu. Ikaskide salatari bat daukazu. Volver a abrir pestaña cerrada, emango diot. O sea, Doom, D-U-M-B Days Book, Horrible Things, música digital. If it's one of those damn days where nothing's real, Doomsday Founder podcast music video... Baina eske, ukin jarri duzu. Bai, ba. Claro, eske Doom da... Horretik, bilaketa gaizki egin dut. Doom da jolasa bezala. Orduan, bilaketa gaizki egin du, nahi gabe asmatu du horrek ez du balio. Osea, kopiatzen nahi gaizki. Bai, hori zugu ontzaten A ver, marko, vale. kopiatzeare prestatu egin behar den zerbait da. Vale, jarritu egingo dugu, aserretzen Gehiago daude. Zer da preposizio bat? Aditz bat deskribatzen duen hitza, bi perpaus lotzeko erabiltzen den hitza, edo zerbait beste zerbaitekin lotuta non edo noiz dagoen deskribatzen duen hitza. Nik C esango dut. Nik dakit zerrenda gazteleraz, baina... A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, desde, en, entre, hacia, hasta, para, por, según, sin, sobre, tras, durante y mediante. Bat gehiago esan dezu. Ez? Según, sin, sobre, tras, durante y mediante. Ez baina intzate pixkat desakon pasatu. Ez, eta zuk so ez dezu esan. So? Bai. So? So? Plan, arre eta so? Ez? So pena de muerte. Bai, so pena. Ostras. Bajo pena de muerte bezala. Bai. Pues nik ez dut gogoratzen nire zerrendan. Jabe, so. So? Bai, guk esaten genuen. Guk ez genuen ikasi. Osa, gure garaierako kendu egin zuten. So, zerrendatik nik gerora ikasi dut. Bai. Hori da, lotxa gutxirekin zaharra da. Zer erantzun dezue? C. Nik ez dut erantzun, ze ez dakit. Osa, badakit, baina ez dakit. Igo? Nik C esan dut bai. Vale. Osa, badakit nun nola erabili, baina ez dakit definizio C da, oso ondo. Vale. Baina txirrina jo behar du. Patiorako txirrina. Patiorako txirrina. Jotze ardaukagu. Eta naiz irratiaren estudio zentraletara guaz, azken ordukoaren bila, baina beste galderarik baduzu bueltan egingo dugu. Eta hemen txatean Maialentia Bideren estetikaren inguruan ere, ari dira, estilismo irabazle, eta tira, azken ordukoaren bila bagoaz, Jonte Iriabarrena, egunon. Kaixo egunon dizura guztioi 51 urteko Altsasor langile bat hilda lan istripuz etxarri aranatzen prentsa mekaniko batek harrapatuta etxarriko Omnia enpresan izan da ez behar da Zamurdinetako industria gunean goizeko 7 inguruan izan da istripua Nafarroako Foruzaingoaren arabera. 24 ordu eskasean lanean izan den bigarren hildakoa da Zentronikon izan zen astrenean beste hildako bat. Urte hasi denetik 51 dira lanean hil direnak. Eta onartu berri duena Renfe konpainiak erabiltzaile askori zuzenean eragingo dien neurria patinete elektrikoekin trenetan sartzea debekatu duelako abenduaren 12an sartuko da indarrean neurri berria. Espainiako tren konpainiak dio patinete hauen baterien erretzeak sortu duen arriskuagatik hartu dutela neurria. Honek monozikloei eta bateriekin dabiltzan beste hainbat aparaturi ere eragingo die. Salbuespenak bi dira nagusiki, debekuak ez die eragingo bizikleta elektrikoei eta ez da mugikortasun mugatua duten pertsonen ibilgailuei ere. Espainiako estatuan izan dira beste aurrekari batzuk neurri honi bide emateko Sevillan orain 2 urte debekatu zuten metroan jendearen joan etorri handia dagoen orduan alako patinetekin sartzea. Katalunian garraio publikora eta geltokietara ere sarbide ukatu zieten iazko azaroan patinete bat tren baten barruan lehertu ostean. Madrilen hilabete honen hasieran debekatu zuten patinete elektrikoen sarbidea. Renferen debekoak bere zerbitzu guztietan izango du eragina, bai distantzia luzekoetan, abiadura handian, eskualdekotan eta aldiriko zerbitzuetan ere. 11 eta 2 minutu, errepidetan ez da parteko arazorik, beraz, bigarren kafea oso hartzen jarritzeko aukeran izirratian. Gero arte! Eskerrik asko Jon Iriabarrena, eguerdiko 12etan informazio gehiago eta guk azterketarekin jarraitu aurretik, hemen txatean. Hau ez da azterketak galdera, baina abildua Maialentia Bide gaur superelegante etorri da hemen txatean bere estilismoa indiokartabiok komentatzen nahi duelako, ez da?
por alusiones, zesatezu. Utzi pakian, jazta. Argona hori Aragoien izango da, Argoien barkatu, ze txarra, Arkakuxu. Bai, arrazoi daukazu Arkakuxu, oso elegante etorri da, bai, egia da, oso elegante etorri dela Gorteia bide, cuidao. Gaur elegante irabazlea da, total. Ta bide batez Arkakuxu, konturatu zein igokia da ez dituela alkandorak ekartzen? Otzaiteulako, ea pixkat alkandora, eta alkandora eta jertxea, a ber, igual, bueno, ez dut ez esango. Zergatik, inigi zergatik, ez dakit, azentua dien, oiek nik asmatu dudala. Azentuarekin aitzinaten, euneko berrogeita, bikoiztu, ez bikoiztu. Galdetu chat GPT-ri, inigo tramposo, nik ze da, ez da, ea zer, lekua eta denborarena. A ber, tramposo harrapatu zaituzte behintzat. Gaina, ez zaude Googleen behitzen bakarri baizik, eta dakazula legio bat hor, erantzunak ematen. Bai, ez duzu, dena ikusteko gaitasuna daukadala. A ber, nik kopiatzen neko trebea izan nintzen, baina pixkat prestatu egin martira. Bai, kopiatzen zenuen? Kambiazo de xente egin ditu, bai. Hau da, persona lutxagabeza. Arrotasunez esan behar den zerbait, baina behin pasaditzeidan anekdota bat, sartu zen. Behin gauza bat pasatu zitzaizun, anekdota bilakatu dana. Behin pasaditzeidan gauza bat. Azterketa bat egiten ari nintzen, deno bezala, klasean. Eta ni neon irakasle mailaren ondoan, antxe. Eta orduan, irakasle mailaren gainera botan dituen liburuak, eta liburu bat irikinola, flup pixkatola desordena sortu nun, tantxari nintzen, gozo kopiatzen. Kambiazo batetik kopiatzen ari nintzen. Ze usteut irakasleak, tipiko fosforitoarekin markatu zitula horriak, eta orduan etzun balio etxetik zekartzanak, edo lako zerbait. Bapatean ez da sartuko beste irakasle bat, ikasgelara, funda. Bai, ino basen xemendo, kauen, sos, nola harrapatu nau beste irakasle batek kopiatzen. Bai, segundu bat, eta eske, azterketa itena idi esplikatu zien da. Bale, segundu bat, etorri zan ere gana, eta nik, akabaramos, mentxenik, papera ondoan, eta... Ekarri akordeia, ondia, ona akordeioa, eta soinua jotzek, eta bai, eta baina, azterketa egiten egin. Merkatu txikia da, dirua biltzeko egiten den olako egitasmo bat, eta, han akordeia. Eta, probatzeko akordeia, prezio erola jarri, ondo da, etortza lima okik, irakasle gelata. Nire arten, taupa da, bale, bukatzea konjugu nahu, eta, bale, ondo, etorri azterketin jarraitu nun, baina, ostras, ez egiten erritmo kardiakoa. Kopiatzen jarraitu berdetutzia, bere tokira etzan bueltatu, tarte luze batean. Olakotan pixkatin ekstremizana. Nik behin kopiatuet. Hori Diositok ikusten zuen Nafarroako Unibertsitatean bere gurutzetik egin. Bai, hori esango nuke. Zuk zek, esan nik behin kopiatuet. Baina ez dut esango nun. Ui, hemen... Donostin. Erdibiden gehatzeak ez digu balio, Donostin zintzan noi buruz ikasi izan musikaren estetika, historia, liburu aleman batetik ikasi bergenun, ez nun nahi, kiston lata zan, eta esan nun bira, ez. Zure historia, inigo... Ez? Donostin, Francisco Escudero Junior. Escudero Junior. Claro. Bai. Bueno, azterketa egiten ari ginen, jarraituko dugu, Azizarete izketa? Nola kopiatu berdeun nahi ginen. Nizan meta interrupzio bat, ez? Azterketate, hola, etetea, azterketa etete baten anekdotarekin. Hori da. Vale. Venga, horrengo galdera. Arkakuxo, zuk txatetik egon beharrean, nahiago bali maduzu sartu, baita, aurrera. Sartzaite, hemen... Cuantos más mejor. Venga, aurkitu 10, 24, 25, 32 eta 45 multiplo komun minimoa. Zeinena barkatu errepikatu? 10, 24, 25, 32 eta 45. Multiplo komun minimoa. 3 aukera mango izkizuet. 7.200, 4.500 edo 2.200. 2.200. Venga, Julenek esan duna. Nik errepikatu berriro, galdera. Aurkitu 10, 24... Nere gurutzea zan hau matematiketan gainea, Aurkitu 10, 24, 25, 32 eta 45 multiplo komun minimoa. Eta zin iraukerak? Pesau. 7.000? 200, 4.500 edo 2.200. Zuk zesan dezu, Julen? 2.200. Nik 4.500 esan guet. Julenek esan duna. Vale, ez duzu esmatuz ez 7.200 da. Primeran. Oso gaizka izate, Venga, vale. Zukin dezu azterketa zure kabuz. Hau prestatu dezun bitxartian. Ondo Maialen. Eta danak ondo inditzuzu? 10. Bai, seguro. Zer izan zen armada garaitezina?
Alarmada Invencible. Hoi kizton historioia da. Otomandar imperioko itsasflota ospetsua, 1528an prebezako guduan lortutako garaipenagatik. B. 1588an ingelesek garaitu zuten ontzi flota espainiarra. Edo C. Cristobal Colonen karabelen izena. B. Ez da galdera ere entzun. Ez, Cristobal Colón. Ez. ¿Qué dices? Sí, izan da B. Cristobal Colón da C. Cristobal Colón da C. Da, inglesek espainolak irabazi zituztenian itxasuan ekaitz batengatik, ez zuten espero. Eta espainola juntzian, ez dakizen bat itxasontzikin, eta inglesa juntzian bi batelekin, más o menos, eta irabazin zituen. Beira, patriotismoa, nola gertzen da hor papaten. Vale, oso ondo. Espainolak irabazi zituzten. Inglesek irabazi zuten. Egia da. Oida. Oso ondo, ni hemen inglesa. Asmatu duzue Julen eta Maialenek. Vale. Aupi. Azaldu zer aldaketa kimiko gertatzen den sute arrunt baten errekuntza prozesuan. A. Hidrogenoa oxigenoarekin kombinatzen da ur lurruna sortzeko, karbonoa oxigenoarekin kombinatzen da karbono dioksidoa sortzeko eta energia askatzen da. B. Karbonoa oxigenoarekin kombinatzen da karbono dioksidoa sortzeko, magnesioa oxigenoarekin kombinatzen da magnesio oxidoa sortzeko eta erregaia bildu egiten da, edo hidrogenoa nitrogenoarekin kombinatzen da amoniakoa sortzeko, karbono oxigenoarekin kombinatzen da karbono dioksidoa sortzeko eta energia askatzen da. Nik A esango nuke. Ni A2. Esan duzunarekin Juri. Nik berriro entzun barko dituzu. Oso luzeak dira erantzunak. Ni denarekin A2. Oso azkar irakurri dituzu. Nik A esango nuke. Kulpa irakaslena da beti, kulpa. Askotan bai. Asmatu ezkero, ze ondo, ze ikasle hona nahi zen, eta kimika oso gaizki emate zitzaiten batxiergoan, irantzuri eskerrak aprobatu nun, nire lagun bati esker, eta hala ere esango nuke adala. Ese dolor, la tristeza. Vale, Maialenek adio, Julen? Ni Maialenekin ados. Nik berri entzun nahiko nituzke. Hostia, koinigo. A ber, adion. Esango daltzen idakete hiru erantzunetako bat goitu dira. Azan, oxigenoa, karbono dioksidoa eta hidrogenoa. Bezan, magnesioarekin zerikusia zakana eta zezan amoniakoakin zerikusia zakana. Hori zie bukaerak, baina hasierak. Bueno, baina te quedas con el concepto, chico. Hori da jatetxe batera joan eta eguneko menuan 7 plater lehenengo eta 7 bigarrengo esaten dizkizutena lehenengo biekin geratzen zaren. Zetia gustatzen zaizkizunak. Hori izate egiten. Nik berriro nahi dut, ezin da. Sopa peskau eta etxeko fritoak. Hidrogenoa oxigenoarekin kombinatzen da ur lurruna sortzeko, karbonoa oxigenoarekin kombinatzen da karbono dioksidoa sortzeko eta energia askatu egiten da. B. Karbonoa oxigenoarekin kombinatzen da karbono dioksidoa sortzeko, magnesioa oxigenoarekin kombinatzen da magnesio oxidoa sortzeko eta energia hori bildu egiten da. Edo C. Hidrogenoa nitrogenoarekin kombinatzen da amoniakoa sortzeko, karbonoa oxigenoarekin karbono dioksidoa sortzeko eta energia askatu egiten da. A izango du nik ere. Besteak esan dutelako. Ez, baina ur lurrunarenak pixkatorre puntutik ateratzen, hau? Bai, A da. Osondo! Juhu! Hauexek ziren galderak eta garaie argi badaukagu Julen izan da. Julenek Julenek 3 asmatu ditu, Maialen Tellabidek 2 asmatu ditu eta Inagok 1 eta erdi. 1 eta erdi? Bai, 1 eta erdi. Beraz, 1840ko hamarkadan, Julenek agian gaindituko luke... Zema galdera ziren? Galderak egin ditugu... 8 edo. Bai, 8. 8tik 3 gainditzen badute, akaso berrikusi behar du, zerbait. Ni urte horietan igual ez dingo nun ez da unibertsitatera jun, así que ni tan mal. Eso, ez da nik ere. Baina Julen, zein da frito honena? Hau da benetan aztergetako galdera serioa. Jan dezakezuna. Akabáramos. Baiet. Es que, ya está. Ya está, jan dezakezuna. Ya está. Inigik poto dio arkakusok, hemen topo ditzen dio potoari. Jamón y queso, dio arkakusok. Ui. Maialen, arkakuso dio jamón y queso dela honena. Vale. Es que nahi berdin dit, ezin ditut jan. Así que danak dia onak niretzat. Onak eta txarrak alde berian. Alko banu bakaliagoan eta dana jango nuke. Dala nere... bakaliagoa da ez bat niretzat, baina jango nuke. Kroketa moduan.
Kroketa jateko peajea balitz, ordainsaria balitz, bakaiuko izatea hori ere jango zenuke. Bai. Goizeko 11:12 minutu dira, azterketak gainditu edo gainditu gabe ere, guk aurrera egin behar dugu hemen, bigarren kafean, eta Maialen Tellabideren eskutik murgildu behar dugu, hain zuzen ere, American Bandstand eta Soul Trainaren giroetan, segituan kokatuko gaitu berak. Juntos la noche entera y olvidar que ahí afuera el mundo está a punto de estallar, a punto de implosionar. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer dio, zute ya bide? Usteko, abestia. Ez, abesti antzuteko nahi zenuten, antzuten ari gara. Este gozoik entzun behar, ez da? Ez da behar, ez baina, bueno, kiston temazoa da gauzak diazen bezala, baina, bueno. Etxe gorrexea erdibide harrapatzeago egin, Lotxea gutxi zegatek. Martxa, arrazeukeu. Azken nola, azterketa egin dezuen, jazaudete zuek ikasturtea mairako giroan, ez da? Azterketak bukatuta, Ni ez, goiuri, ni ez. Nik ase txintxua niz. Bueno, a ver, gaur ez nator Stevie Wonderren inguruan hitzaitea, desgraciadamente. Baina, bueno... Baina Maialen galdera, zuk uste zu Stevie Wonderrek ikusi egiten zuela benetan, eta... Oin dela gutxi konspirazio bideo bat ikusi horren inguruan, oin zarentzak dazkat. Hori ikusi egin berko litzateke. Barkatu, baina honek merezi du, espairi gabe, merezi du hau, batetik hau, eta bestetik hau. En fin, a ver, abesti hau I Wish deitzen den abestia, txekeatu disko zua mesedez, alde zuenian, bestela nik ekarriko etona, ez kezkatu, baina ezkekizton dizkazua da, pena merezi du, benetan. Gaur jardungo deun nola, abesti hau da beste asko, beste hainbat artistanak, bi telebistako saiotan egontzian, aldiberian, ateatzen, baina bi telebista saio oso desberdinak zian da, estatu batutako dikotomia argita garbi erakusten duten telesailak dira. Demora guztien irratsaioa esan berdet, baina bueno. Hasiko gea American Bandstandakin. Batematek badaki zer da nola de oídas edo... Zuk esan dezuna guantxe de oídas bai, baina kokatzen ez. Seattleko movida ez, bai, entzun dezu, baina ez dakit kokatzen Seattleko movida, bau berdin, da, como badakit hor da hola, baina ez. Vale. Telebista saio bat izan zela. Hoi da. Filadelfian gertatzen zela. Bai. Eta, bueno, musikari buruzkoa, ez zela? Hoi da, bai. Kontua da, egontziala
Hori, bi telesail, bi programa, musikaren inguruan jarduten zutenak, eta musikarekin batera mezu politiko oso argia ere botatzen zutenak. Eta American Bandstan, hasi zan, bai, hauxe. Bai, entzun dezagun, ze asko esaten da abesti honek. We're going hopping today, where things are popping. The Philadelphia way, we're gonna drop it on all the music they play. The bandstand. We're going swinging, we're gonna swing in the crowd, and we'll be clinging and floating high as a cloud. The phones are ringing, my mom and dad are so proud. Pixkat, da, abesti nahiko guaia, baina pixkat kursia bai, da puntito kursi bat, baina guapo da. Kontua da, telesail hau azten da 1952an, eta irratsaio batetik dator, baita. Bai, gero Soul Traini buruz hitz egiten dugunean baita irratsaio batetik dator. 52an hasten da, eta 52-56 bitartean pare bat aurkezle ditu, baina ez dianak oso karismatikoak, eta benetan garrantzitsua dena da, 56tik aurrera, 89 arte, Dick Clark. Bilakatzen dela, baita ere ekoizlea, zuzendaria, eduki sortzailea, eta hori dena. Eta Dick Clark honek abeste kateari programa saltzen dio, eta Filadelfian emititzetik pasatzen da estatu batu osoan emititzera, eta mugitzen dute sedea Los Angelesera baita. Zertan datza programa honek? Bada, nerabe talde bat, nerabe talde handi bat dantzan, artista gonbidatuak daude, playbackean jotzen dute, bai, baina antza zuzeneko ikusleentzat ahotsa benetakoa zen. Ordea, telebistan jasotzen zutena... Betxein, platoan zegoen jendeak? Oida, entzuten zuen zuzeneko ahotsa, baina musika ez. Vale. Baina, gero, etxekoek entzuten zuten diskoko bertsioa. Vale. Bueno, bazpare, curándonos en salud. Bueno, gaur egun ere batzuetan telebista saioetan agertzen denean iskinean musika zuzenean edo horrelako gauzak, askotan gero Twitterren eta agertzen dira. Bueno, hau ez dago, hau sartu egin dute, gero pintxatu egin dute, gero ez dakize. Beraz, hau uste izaten dela pixkat fede esperimentu kolektibo bat, ez? Inberdezula, venga, sinestu egingo dut, esaten didazu zuzenan izalez da, beraz, venga, guztion hobe beharrez sinestu egingo dugu, eta mikrofon asko bat bestera pasatzen hasi, lurrera hori, eta beste jarritzen denean, eta horrela. Ez que gainera sinez gaitza da, ez que askotan daude igual mikrofonotik metro batea, dantzan, eta esatzen baina, bai, hau amoitu nazun dana, baina, printzipioz ez zaizu haitzen. Osea, ez da, niri ez zait oso sinezgarria iruditzen ikusituten bideotan, baina, bueno, oia, beste kontua da. Entzun dezagun pixka horrela jarritu baino lehenago, más o menos garai hauetan programa hontan petatzen nahi zan hitetako bat. Sugar, oh honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you, honey, oh sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. Hau da, 60s total. 60ko hamarkada total, baina 100. Hori, artista gonbidatu egite zitzaien elkarrizketa labur bat, baita ere, eta, saio bakoitzean, bat baino gehiago ontziteken. Askotan zean, bat zan, gonbidatua bertan eoteko, eta gero aparte ja jartze zituzten, gaur bereziki jarriko dugu ez daki, edo jarriko dugu olakoak, ez? Baina, elkarrizketa labur bat ite zitzaion, da baita ere publikoa ite zitzaizkion elkarrizketa txikiak, eta, kontua da, etxeko ikusentzuleek bozkatzen zituzten abestiak ere, azaltzen zialola, jute zidan kartel batzuk kentzen, da, in the top 3 of this week, no seke, eta hoiek irurak, da, jartzen zuten musika hori, eta gaztiak dantzatzen. Dana esan berda, garai hartako nerabiak dantzatzen. Gaur egungo nerabiak dantzatzen, nada que ver. Baina, zer ikusik ez. Eta ikustituzu hor 16 urteko neskamutiak, 15 urtekoak, eta zakate, zer ikusik inondik inoa. Jaitxuraz, ez dute zarragoak ematen? Bai. Arropa, ilea, orokorrian zarragoa ematen dute. Egia da beste hamarkada batzutaz eri garela, beste garai batzela, eta orduan, ez dakit.
hogeita birekin agian bi seme alaba zenituela Bai, eta orain hogeita berikin. Azkarrago bizitzen igual. Bai, hori da. Bai. Baina, bueno, arratsaldero emititzen zen, astelehenetik ostiralera, baina 73tik aurrera larumat arratsaldetan bakarrik emititzen zuten da. Gatu datu honekin ze garrantzitsua da. Printzipioz, rock musika, bugia eta surf estiloko musika botatzen zuten edo jartzen zuten, eta kontua da, rock musikarekin ze pasatzen da, rock and rolla beltzena da. Baina telesai hortan etzen un beltz bat ikusi 15 urte pasarte. Ez ikusleetan, ez dantzarietan, ez da artistetan. Noiz behinka, bai jartze zituzten beltzek egindako abestiak, baina txuriek versionatutako abestiak zian, sarritan, eta hori 76 eta olako zerbait 72 arte, ez zuten utzi pertsona beltzik, pertsona afroamerikarrik sartzen platoan, ze beldurra zuten ikusentzuleak eta baita ere iragarleak alienatuko zituen pertsona afroamerikarrak pantailan erakustea. Ze, klaro. En fin, osea, hipnotikoa dira. Oantxe entzuten egiana, 1978ko abesti bada, Judy in Disguise deitzen dana, nahiko nazka matita abesti honek, Osea, taldean izena, ez naiz oso ondo gogoratzen, ez daki nor, and the Playboys. Ja izen horrekin, pixka patras ematitu, bueno. Kontua da, ez dut uste nire partetik... John Fred and his Playboys. Hoi da. Ez dut uste pertentziosoa denik nire partetik, esatea artistan kolorea entzun daitekenik. Ez? Entzun daiteke artistaren kolorea. Osea, ez da, ez geha izan berreztare hain ingenuak, ez? Izan ere musika estiloak gauza asko definitzen ditu. Zure azalaren kolorea definitu dezake, zure herrialdea, gizartean duzun posizio ekonomikoa, eta beste hainbat gauza. Baina salbuespenak beti daude, eta horra berdia, baina, klaro, salbuespenak definizioz, ez dia gehiengoa, gutxienekoa dia. Entzun dezagun Estatu Batuetan 1978an estrenatu zen beste abesti bat. Beste mundu bat da, beste realitate bada, eta beste zerbait dela entzun dezakezue. Guakete mazo, bai. Arkakusok dio, te, ma, tza, ra. Baiet. Bai, ados gaude arkak. Ni saiatzen naiz beti ona material honak hartzen. Bai. Buena mandanga. Hoi da. Hala ere, ni naiz edo bertsio azkarrago bat daukat buruan. Bai, pelikula baten, Blues Brothersen pelikulan hori da. azeleratu egiten dute. Elkarrizketa aurrera di joan bitartian. Bai, hor negon ni, pentsatzen, Bai, estrofa bakoitza, estribillo bakoitza geroz da azkarroa. Bai. Eta tonoz aldatu dute, baita, eta geroz da gehiago, eta Aretha Franklinek ematen du lertu inbertula. Garko egunez atera zuten Blues Brothersek euren lehenengo diskoa. Bitu, besti hau egongo zan, tartean pentsatzen dut. Bueno, ez igual ez. Bueno, ez dakit, pelikulakin batera atera zuten diskoa ez duen liman loker, baina bueno. Kontua, entzuten da, ez? Beste zerbait dala du. Bueno, bi errealitate hauek eizian aldi berian bizitzen Estatu Batuetan, eta ez precisamente pakian. 1978an dakizuen bezala, afroamerikarren eskubide zibilen borroka guztia egintzan, eta mota hontako abestiak da beste asko, adibidez Marvin Gayen What's Going On diska osoa, Otis Redding, hauek guztiak, genero berri bat, estilo berri bat, eta menzu berri bat zeukaten, da menzu politikoa zen, osea, etzi joan urrutiago asuntoa. Oain, pixkat, itxasoz aldatu degula, guazen entzutera Soul Trainen sarrera tema, dala brutala. The
oso motxa da, otalo segundo besteik ez dirauten, baina imaginatu, konparatu besteakin. Zein nahi ez ikusi? Garbi dago. Zein nahi ez ikusi, baina bueno, baita ere esan berda, claro, hau beranduagoaz izan, beste gauza batzuk aizen gertatzen musika munduan, eta oain entzuten nahi gana la pixka de fondo, da Soul Trainen abestia 73tik aurrera. Baina lehen hasieran entzun deguna da lehenengo lehenengo telesaietako klipa. Dala oso motxa eta The Soul Train hor imitatzen du trenan txutxu hori, ez? Nola da, soinua, zetatako. Txistua. Txistua, hoi da, bai. En fin, 71tik 2005era antenan eontzan telesaia izan zen, galdu indet, ze pasatua? Ze pasatua? Trenaren txistu ala moduzko. Nere saiakerarekin parra indutela bai. Vale, bueno, en fin. Esaten nahi nintzena, 71tik 2005era emitutu zen saio hau, pila bada, urte pila dira, rollo Goenkale. Goenkale hankazpian uzten du honek, Bai, edo, nola da, Cuéntame, baita ere. Bueno, Cuéntame zema dijoa? Cuéntame aurrera jarraitzen du. Bai, ez? Cuéntame. Historia harrapatuko martxa honetan. Bueno, en fin. Bueno, hau izan zan oso luzea, baina gainditu zuten. Zer? Gainditu zuten, denboraldi Bai. Ja ez dela, momentoren batean izango zela historian denboraldi gehien eduki duen saioa, baina... Bai, baina musika saioa izaten jarraitzen du. Bai, hori bai. Osea, musikan inguruan dijoan telesaia, bai da, luzeena. Chicagon egiten zen, Chicago, Illinois, eta Don Cornelius, gomendatzen dizuet Don Cornelius in the 70s topatzea Googleen, ze pelazo hori, afro hori. Illinois entzuten duan bakoitzen ezin dute burutik endu Iker Laurobak egin zuen kantura jaio, baina Illinois, eta... jaio. Oida. Baina Illinois. Txarra ez da. Eta hori kantu batean... Bueno. Trampen trapa egin zuenean, bai. Itzjokak. Bueno, Don Cornelius izan zen sortzaile, ekoizle, zuzendari eta aurkezle 1983 arte. Egon zen bere postuan Otabi Urte. Don Cornelius izan da, seguraski, afroamerikarren musikarekin zuzenean zerikusirik ez dakan persona garrantzituenetakoa. Zer lan eman zion jende pila bati, plataforma bat eman zion jende pila bati, eta estilo bat utzi zuen hor mai gainean etorkizunerako. Noiz emititu ezan Soul Train? Larun bat goizetan. Kompetentzia direkta American Bandstandekin. Eta, bueno, adibidez ezagut, Earth, Wind & Fire, Jackson's 5, James Brown, Aretha Franklin, kotxean egon izpentsatzen plan, zet talde gehiola mitikoak, Rick James, jo que se, danak, Stevie Wonder, bera, danak hortik pasadia, danak. Entzun dezagun, let's groove. Ui, jaitxin dezta? Hau, larun bat goizetan. Larun bat goizetan, horrelako, gare batean egia da. Firmo, ointxe hortan. Bai. Nere etxean Romina y Albano jartzen zuten, aldearreko hau. Gero musika ere botatzen zuten. Eta gero Julentzuk esan duzu, dena aldatuta dagoela, orain asteburu gauetara mugatzen dela aizialdia, ez dakize. Hori gorkak esan duetanik, Julenek ez. Hande niño, ez jarri nire otanik esan ez dudanik. Hoi ikaslek ez dut esaten. Ez, ikaslek ez egin listo. Oso repipia behar da izateko. Esak bukatuko Juri izaten ari zinena. Ez larun bat goizean juerga giroko musika ez dagoela gaizki? Pixka bat hankaz gora jartzeko... Nik pandemian hau aste hartetan ere egiten nuen, osea... Hau da nere eguneroko tasuna, musika hau. Osa, ni hemen bizi naiz. Bai, hemen. Osa, musika hontan bizi naiz. Bestela ez. En fin, Amerika Bandstanen... Yuri, geratu. Bai, mesedez. Bai, zer izan nahi zen hon. Ez nekatuta nago. Kui ama. Jarri musika. Edo jarraitu ditz egiten? Bai. Amerikan Bandstanen eredua jarraituzun, baina aldaketa batzukin nahiko nabarmenak. Musika beltza, beltzek egina, beltzentzat 100% plantilla beltza. Osea, etzeon diskusioik. Kamarak,
ez dakit ze lan da hor telesail baten, ez dakit ze lan mota hon daitezken, baina bueno, danak afroamerikarrak zian. Izan zen lehenengo telesaila arrakastatxua izaten beltzek sortua. Lehenengo izan zen. Eta ondoren, ez dakitzen izango zen urrengo, baina izan zen lehenengoa, arrakastatxu izaten. Soul, funk, R&B, hip-hop musika jartzen zuten batez ere, baina noiz behinka bazeuden horrela, digamos, sakabanatuta artista txuri batzuk, adibidez Elton John. Aha. Baina, claro, Elton John, pixkat, irakurri inberda egoera. Elton John etzan estatu batuarra. Ez da, estatu batuarra, ez da hil. Ingelesa da. Bai, konfirmamos, ez da hil. Konfirmatu behar da, baina bai. Momentu baten nik ere ikusi dut, hainbeste funeraletan jodu Elton Johnek, batzutan bere funerala visualizatzen duzula. Beria ere jodula, ja. Seguro, ziur grabatuta daukala bere... Bestela igual deituko dizu, Maialen. Ez dut uste. Zazken egunetan horrelako deia jaso dituzu. Bai, oso raruak bai. Bueno. Bai ez da dezakegu Elton John bizirik dagoela. Bibitoiko leando. Hori... 1957 jaioa da. Nik martxa berdina nabaritzat, Osea, parafernalia berdinakin... Bueno, ja, erretiratu zen eta eman zuen bere azkeneko kontzertua eta azken bira, arrakastatxura... Gogoratzen ez dute Greta Van Fleet, nola, komentatu. Behaiekin jotzen ibili izan oin dela zein beste. Así que... Esan nahet. Gizon horrek martxa zuen joiz utziko, baina bueno. Kontua, adibidez baita ere Mariah Carey. 80ko hamarkadan, horre hontzan, Mariah Carey, da Bee Gees taldea ere, por supuesto, 80ko hamarkadan, ze, claro, Bee Geesek egiten dute, musika beltza, baina bai, badaude horrein bat talde sakamanatuta, pues dianak beltzak, eta, baina, bueno, horrelako filtro bat pasa bertzuten, filtro de calidad, horrelako zerbait, ez? Don Corneliusek onetxitakoa. Eta, ditu gauza pare bat, programa honek diala, zegoen, nola jartzen zuten panel bat, letra solte batzukin, eta hartzen zituzten bi dantzari, eta ordenatzen zituzten letra horiek, eta beti zian personai afroamerikar garrantzitsu bat historiakoa, eta esate zuten, eta hau da, ezagutu behar duzun pertsona bat. Bai. Osea, adibidez, Ray Charles, and this is a person you must know, eta horrelako gauzak. Bai, osea, behaien historia eta behaien kulturarekiko horrelako sustapen bat, eta arrotasun ezindako zerbait, eta egia esan, osea, kontuan eukita zeintzan behaien egoera, oso garrantzitsua zen horrelako telesail bat existitzea, plataforma bat ematen ziena, behaien guztia erakusteko, da gaina, ez bakarrik Chicagon, baizik eta estatu mailan, ze 2 urtetan lortu zuten estatu mailan emititzea, eta 20 milioi ikusle izate zituzten nian larun batero. Ez dala gutxi, 20 milioi, eta hortik pentsatzea guztiak beltzak zianik, nahiko absurdoa da, txuriren baten bertzan hori ere ikusten, da hori gozatzen, baina, bueno, en fin. Hortaz gain, zeukaten baita gauza bat oso famatua dena nik uste oraindik gaur egun dela The Soul Train Line. Beste gauza bat aipatu bertzen nula uste nuen. Zer, esan? The Soul Train Awards. Bueno, baina hori gerora egin da. Hori gerora egin da. Baina gaur gauan izan dira. Ah, bai? Bai. Enekin? Ez que pentsatzen ari bintzen. Serio, enekin? Pentsatzen ari bintzen, aipatuko te du. Ez, enekin, serio, enekin da. Bueno, Soul Train Awards sortu ziren, Onenari. Soul Trainen ekoizlek sortu zituzen Soul Train Awards, saritzeko musikari beltzak. Bai, soul eta soul eta hobe guztiak. Hori, eta gaur gauean, gu lotan geundela, horretan ari ziren Los Angelesen. Maialen oso gaizki. Ez, oso ondo, ekarri duzulako gaia gaur bueno, bai, baina izan kasualitateaz da izan apropos. Bueno, jakin dezazuela gaur izan dira. Siza. Hori da grufarekin zaudela, nahi gabe, bere tokian. Siza, Usher eta Victoria Monetti. Usher, oraindik, izan direla garaie nagusiak. Bira, ondo jakitea. Bueno, Soul Train Line, ez dela telesaileko zati oso garrantzitsu bat jartzen zituzten bi fila bat mutiena beste nezkena, eta teatzezian bikoteak dantzatzen dana ematen. Baina dana, ez da normala. Ez da normala, nola moitzezian pertsona horiek, hamarkada horietan, ez da normala nola jaztezian, ze gaina hori izan behar nun. Telesail honek eukizun plataforma baita ere, behaien moda erakusteko eta behaien orrazkera, behaien estetika guztia, eta moda diseinulari askok aprobetxatu zuten dantzariak jazteko.
eta gero behaien arropa saltzen zuten, doidana. Osea, izan zen, hola, daneako balio izan zuen irratsaio bat ez, telesail bat. Eta hoxe, artista gazte asko ere atazitun aurrera, adibidez, Rufus taldea, con la gran Chaka Khan, noiz bait itzein berdet emakume honen inguruan, ze Chaka Khan da bestia parda bat, baina bueno. Zuek badakizue The Soul Train euskaldunok asmatu genuela, ez da? Beldurra emate jazu, bai. The Soul Train da banakoaren moldaketa afroamerikar bat, baina kontzeptua berdina da. Sí, oso. Beak sinisten mali mau. Bai. Ez, banakoa dantzatu ez behin inoiz? Ez. Ez que baino ez dakitze esatezun banakoa. Ez palimakizu, Imanol, han urrutian, banakoa ez da pixka The Soul Train euskalduna? Bai, eskerrik asko. Gaur kroketa nik imitatzen. Bueno, entzuten dezu, Rufus taldea. Bidegabeko lehia bat egon zen, 1973an, ze Bandstanek, American Bandstanek, bueno, Dick Clarke konkretuki, spin-off bat aterazun Soul Unlimited deitzen zana, eta kompetentzia zuzena nahi ziona Soul Traini musika beltza bakarrik erakusten zuna. Da hor, nik uste gehiago nabaritu zela telesail hortan zuen arrazismoa, ze musika beltza erakutsi nahi balemezu, eta ezazu, zure programan, ezazu inbeste bat aparte ez? Eta oso kapitulo gutxi irauntzun, kritika pila bat jaso zitun, Don Corneliusenak hasteko, eta bertan behagatu zen, baina bai, horre ontzan saiakera bat, pixka bat, terrenoa berreskuratzeko, ze Soul Trainek naiz eta zerbait oso konkretu baitezun, dana hartu zuen, edo ikuslego ia guztia hartu zuen. Eta, hoxe, bi telesaioak izan dira pixkat MTV-ren aurrekariak. Eta naiz eta MTV gaur egunean, pues ja ez da, hasieran izan zana para nada, pues bazukan, hasieran gogoratzen ditut, kontzertu batzuk zuzenean, eta bideoklipak, eta ez dakiz zer, gaur egun ja, pues no, baina bueno, nik falta motatzen dut horrelako zerbait telebistan egia esan, baina bueno, ez dut esperantza galtzen, naiz eta gaur egungo telebistan nahiko en fin, dan. Baina, bueno, bukatzeko nahi dizuet jarri abesti bat Soul Trainen hau bai zuzenekoan. Leno, eontzatenean hitz egiten Motanoari buruz laburki. Aipatu dezu lehenengoa Smokey Robinson. Bai. Ba, orain entzungo deguna da Smokey Robinson eta Aretha Franklin Baby Baby abestia abesten dela marabila bat. Bueno, eski da, konpenetrazioa. I'm telling you, it's not too late. I did you wrong. Yeah. My heart went out to play, but in the game I lost you. What a price to pay. I'm crying. Ba, kantu erronekin amaituko dugu. Tarte hau, bitartean streamingez jarraitzen gaituzenok ikusezakezue hortxe, bueno, Imanol González Gurrutxak bidali digun irudi bat, The Soul Trainaren banakoaren bertsioarekin. Eta tira, aurrera egin behar dugu, baina aurrera egiteko ere momentu berezi xamarra daukagu, hain zuzen ere zuekin elkarbanatzeko, ze gaur jaso dugu, olako mezu berezi xamar bat, eta kantu berezi bat ere bai, eta kantua, bueno, hauxe da. Zoriona zuri egun bereziontan ospatu nahi dugu elkartasunean. Gaur Antxonek 6 urte betetzen ditu eta bere aitona Ramon eta Mona Kristinaren partez musuak eta besarkadak nahi dizkiote bidali. Baina zori bakarrik, aitona Ramonek kantua begin dio
Antxoni, gaur, 6. urte betetzea zoriontzeko. Zorionak zuri egun bereziotan ospatu nahi dugu elkartasunean guztion partetik besarkada handi bat alaxe jarraitu urte Ba, zorionak Antxon 6. urte betetzean, eta zorionak Aitona Ramon eta Mona Kristinari ere horrelako, bueno, ba, zorion mezu berezia prestatzeagatik, eta kantonekin Antxon zoriontzeagatik. Eta gero, bueno, kontatuko diguzue datu zen egunetan nola ospatu duzuen urte betetzea? Ni gustatuko litzaiek jakitea ea pastela jande zuen, edo puzgarriak eduki dituzuen, edo zer oparitu dizuen. Ba, jarraipena izan dezala ospakizun honek. Goizeko 11:43 minutu, Maialen Tellabide agurtu behar dugu, eta Arkakuxo ere agurtu, ze hemen daukagu dagoeneko gurekin, eta ea ba, ondo entzuteko moduan bagaren. Arkakuxo, egunon, ongitorri. Kaixo, egunon. Egunon. Maialen badua eta kamarak nola jarraitzen duen. Ba nahiko ondo gaude, ez pentsa, goizean etzen giro hemen lantaldean, baina nik uste buelta eman diogula. Zer gertatu da, ba? Ez da, nik nabaritut gure inguruko pertsona bat bazegoela pixka bat horrela berezikin nekatuta. A ber, nik atzo asteleneko, astelenari buelta eman, eta pixate astelen ospakizuna egin nuen, eta, bueno, baina bestela tena ondo, ez da zer gertatzen. Bueno, esan dago, bintzat onartu egin duzu. Ez dago gaizki. Bueno, hemen ezkara, bai, trampetan ibiliko. Baina ondo. Zuek zen Arkakuxo, badakit irakasleak Iruñerri inguru hortan, justu xamar zabiltzatela osasunez azken egunotan. Bai, bueno, ez dakit aditzen hau zuen nire hauts polita ez dut. Badut, bai, ez. Twitterren edo isan jarri duan bezala ultratumbako hautsa, eta ez dakit zer pasatzen ari den, baina esango nuke ia irakasle gehienak bagabiltzela, bueno, irakasle eta ikasleak ere, gaixorik, erdi gaixo, ez dakit. Baina, bueno, badakizue zer dakian argi eta garbi, bihar Iruñan festa dela. Jara. Aurpegi aldatu zaio. Bai, eta hortarako gaixoetzara egongo. Inbidiatik egindako komentarioa. Ez gure komentarioa direle, inbidiatik egindako komentarioak. Ja, oso. Gainera, claro, ez duzu galdetuko, zergatik handen bihar... Badakigu. Badakigu bai, eta pixkate juren ediona inbidia, eta zera. Malaletxe puntu bat ere bai, Ze gainera, badator garai ez oso langilea, naparrontzat, Iruñe? Bueno, akueduktoa esaten zaio, ze Iruan Euskararen eguna izateaz gain, ere bada Nafarroaren eguna, orduan aurten Irua igandea izan da, festa astelena dugu. Eta, bueno, ikastetxe institutoaren arabera, batzuk izanen dute aste osoa, beste batzuk izanen dugu aste osoa inauteritan, eta beraz bi egunetan klase eman beharra, baina, ja prestatzen egoberritako oporretarako, baina, ez gaitezen aurreratu, eta izu Julen, zuk esan duzu, badakizula zergatik dugun bihar festa. Bai. Bueno, zergatik ez dakiz zer ospatzen den edo, bai. San Saturnino. San Saturnino. Eta nor da San Saturnino? Iruñako zaindaria. Iruñeko patroia, ez, bai? Nola? Baina, ez da San Fermin. Eske azterketa hori aspaldi gainditu benuen, Iruñe, Onaino iritsi nahi zenuen, Zuk uste zenuen, hanka sartuko genula, eta San Fermin erantzungo genula, baina ikasita etorri gara. Eta San Fermin... Iepa, hau... Amaia, mesedez! Amaia, zuzaude, momentu bat. Amaiak bihar jai daukare bai. Aspersore bat bezala. Ben joan ginen, gaurko egunez, 28an, Iruñera kontzertu bat ematera, aste arte edo astezkena zen, eta konturatu ginen, aste arte edo astezken baterako normala etzen giroa zegoela. Baina etzen ekiten. Ez genekien. Vale.
eta joan ginen eta Terminal Taberna jo genuen, eta Bai. ze gertatzen da hemen, eta saldu ziguten nola San Saturnino zen, 29an, eta Iruñan jai eguna zela. Eta horregatik ekin ez beste zergatik, Bai, hori da. Eta kontua da askotan hasten dela San Fermin Iruñeko patroitzat hartzen delako ez, nazioartean akaso San Ferminak ezagunagoak direlako, baina ez, San Fermin da San Frantziskorekin batera Nafarroako patroiak, dira biak, eta Iruñean daukagu San Saturnino, baina ere badugu beste patroi bat. Dela la Virgen del Camino. Ui, hori ospitalan izena da, ez? Bai, baina horregatik. Eta justo, horrela, egon naiz pixkatarakatzen informazioa ez, eta justo ez zait iruditzen kasualitatea San Saturninoaren elizaren barruan dagoela Virgen del Caminoren kapera. Aha. Baina, bueno, berdin duze. Oso religioso etorri da gaur erkakuso alare, Ez, oso Iruñeko historia. Baina, bueno, dena den, erligiotik arago, bihar egun handia da nola baita esatearren Iruñan, eta zer dago Iruñan handia dena nitaz gain, obvio. Iruñan... Planetarioa, adibidez. Adibidez. Bai, baina badaude, a ber, 8 pertsona esango nuke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Erraldoiak. Hori da, Iruñeko erraldoiak. Eta, bueno, erraldoiekin batera doazenak, hementxe, bueno, online ikusten ari gaituztenak, pues ikusiko dute, baditu dala hemen erraldoien figurita batzuk, eta horatzean amonak egindako karabinagre bat, bueno, dena dela. Erraldoiak eta konpartxa osoa ateratzen dela, eta hori, osea, da kriston postasuna esango nuke iruindar guztien dako, ze da momentiko hoietako bat, San Ferminetatik aparte, edo San Ferminak pasata ez, datorren urtera begira, pues, orain biharko egunean izango da urteko azken eguna, posible edo aukera duguna, konpartxaz gozatzeko. Ze, hor, berez dira, txikiendako edo etxeko txikiendako espazio bat, baina esaten dizuet, ez. Niri txitsipurri jartzen den zait, topatzen ditudan ero. Indiokarrek galdetzen du, Bob Esponjare badoa? Oso na. Ez, Esponja eso da. Kotxaua. Garbi dagoena da, edo zer gauzak balio dizuela, San Ferminekin lotura egiteko. Bai, eta gero azkeneko apunte bat biharko egunarekin, Iruñean eguberritako argiak pizten dira biharko egunean. Atxaldeko 6etan, eta, bueno... Hori da momentiko horrek ere txitsipurdi jartzen dizu? Ez. Hori ez. Hori zuri bai. Momentiko esan duzu eta bakizu zertan ari nintzen pentsatzen, garrotikoetan. Oi, bueno, bihar baten bat etortzen baldin bada, urriltzen baldin bada Iruñera, akizue, baduzuela. Eta hau ez da ordainpekoa, eskatu behar dut, enbaixadore izatea, Kuria kalean badagoela garrotiko horenak txokolatezkoak, txokolate beltza, txuria, pastas Beatrizen, baina pastak niretzako, osea, pastak nahiago baldin badituzue, eta Iruñekoak udaletxe plazan dagoen pastas laianan hartuko nituzke. Garrotikoak eta palmeritak Beatrizen eta bestak pastas laianan. Me agarraba su cuerda vocales, que no hay quien pueda dormir escuchando mi latir, que parece que está masticando cristales. Beraz, bihar egiteko goz asko daude, Iruñan, Iruñez. Bai, pilo bat. Así que gozatu, erraldoietara joan, familiarekin geratu, bermuta hartu lagunekin, eta, bueno, aprobetxatu egun bat festa dugula, ze hurrengo egunean badugu borroka egun handia greba dela eta.
Ba, gozatu. Ez da planet txarra, Mira, Iruñera joan eguerdian, taka, bermuta batzuk hartu, bazkaldu. Gaina kontu ezin dugu. Ezin dugu. A ber, norbera den tokikoa da, eta guri ez dagokigu oraingo honetan. Baina uteritan ere hemen egongo gara, ala ere. Alegiko patruia zein da Julen. Alegika nire bada, Alegiko patruia berez San Juan da. Ara? Baina ondoan badu herri bat, San Juanak ospatzen dituena, bai, gu geu? Bai, zuek, Tolosa. eta orduan oso itxasuan gaudenez eta oso arrantzale garenez, Carmenetan jarri gen. Herriko besta Carmenetan. Bizkaiko kosta guztiak eta Alegiko ospatzen ditu. Carmenetan bestak. Horrere zelebreak. Decía que tenía el corazón alicatado hasta el techo. Chaval, es que este temazo hau bai. Bai. Hauek erandik ibiliko dira, bermut giroan imaginatzen dut Kutxi Romero, bai. Bai. Ziur. Aizue, Goiuri Julen badakizue zer? Esan. Aurrekoan Inigorekin hitz egiten WhatsAppetik, bueno, gaiak bidaltzen eta bidali nion sticker bat eta esan zian, eske nik ez dakit nola bidaltzen diren. Zuek zer zeate gehiago? Sticker, meme edo gifak? Nik bidaltzekotan gifak uste dut bidaltzen ditu dela. Ni Imanorek bai ez dio. Ni deiafu bat izaten ari naiz. Konversazio ez dugu bigarren kafean dagoeneko. Euki genuen, mai gorostia esan zuelako, beak etzekiela stikerrak zer ziren. Batu genuen, ez dakit zertara zetorren, baina berak kontatu zuen, Baina arkakusorekin itzen izan. ez dakit arkakusen. Nik esan nizuela, nik idazten nituela teklatuarekin da zuk esan zenula hori ikaragarri pasibo-agresiboa. Emotikonak ziren. Hori da. Bai, baina... Ez dira stikerrak eta gifak. Bai, baina uste nuen konversazio horren barruan egontzela. Ba, igual bai, Jun erromatetek idatzi dugu, bai, aurreko astean. Bueno, berdin du, baina nire zitzaidan argi geratu. Ados. Zezu Inigo, ikasi duzu bidaltzen? Agian zurekin zen nik aipatu nuela arkakuso gorrotu ditu dala umeen stikerrak. Ez. Ba oso ohikoak dira stikerrak gaur egun, umetxoen aurpegiekin egindakoak, Bai. ume bat zukoa edaten, ume bat negarrez, eta oso ohikoa da horrelakoak erabiltzea edo zer gauzetarako, ez? Zuk norbaitik kontatzen diozu, aizu bida, eske nire exarekin itzuliko naiz. Eta orduan, bidaltzen dizu stiker bat, ume txiki bat negarrez. Eske ezin dut gehiago, ume txikien stikerrekin iguia ematen didate. Zergat, ume txikiak direlako? Ume txikia direlako. Eta eske ume txiki baten argazkia, milaka eta milaka pertsonen mugikorrean, ez dakizu ume hori norden nondik atera den, ez dakizu ume horrek badakien WhatsAppen erabiltzen dela edo zer gauzatarako bere aurpegia, ez dakit, pixkat creepy iruditzen zait umen aurpegiak erabiltzarena, baina aitortu behar dizut, badaudela sticker batzuk. Pixkat zer, esan duzu? Creepy. Bai. Eta, baina onartu behar dizut, badaudela sticker batzuk, sekulako grazia egiten didatenak, badaude batzuk, oso onak, Julenek pasazidan behin bat. Ara, nik? Ba, ez da. Esan? Ez dut esaten, ez dukatzen, baina normalean stikerrak oso gutxi bidaldi. Iritsi bai, talde batean badauzkat iruzpalau lagun, idatzi beharrean hitzekin stiker bidez komunikatzen direnak. Oraintxe bidali dizut WhatsAppera. Nik uste dut bidali zen idala, baina ez dakit egia denala, ez? Nik arkakusori bidali sorta bat. Bada, Jose Antolosaren aurpegia. Litekena. Jose Antolosaren aurpegia eta jartzen du. Bai, ala iruditzen zatak. Litekena, irakekin. Bizkarra eta muturra. Bai, ala iruditzen zatak. Oso ona da, norbaitek esaten balin badizu, aizu eta azkenean ez bagara faltzera joaten eta nire etxean geratzen gara eta pizzak eskatzen ditugu, bai, ala iruditzen zatak. Edo hor poto izan da eta, bai, ala iruditzen zatak. Denerako balio du. Bereziki ona, goen kaleko Maria Luisa, Mari Portzil, alakoa jartzen du. Maria Luisa beti. Eta orduan, erabili ezakezu edo zer konbertsazioetan. Bai, total. Barkatu gaur ezingo dut azkenean zurekin geratu.
Maripurtzel alakoa. Bai, ez, nere mutilari adarra jarri dizkiot, Maripurtzel alakoa. Bai, ala iruditzen zatak. Bai ala iruditzen zatak. Bez, bai, nik ere Maialen ulertu, baina bai ala iruditzen zatak esan du Julenek. Bai ala iruditzen zatak, Maialen iruditzen zatak, bai, Maialen teia bidan dabil eta begira jarri zaigu. Bueno, eta azkeneko erakutsi gizuet nola larun batean irabazi egin zuen Bizkaiako Bertsolari Txapelketako azken Lemoako final aurrekoa. Hemen Nerei Ibarzabal lagundu. Ni oraintxe bertan izan naiz Nerea Ibarzabal WhatsAppean dei bat jasotzean. Bueno, dena dela, aipatu behar dut, Iñigok gainditu du, azterketa meme, stikerrak bidaltzeaz gain, emoiak bidaltzearena, eta baita gifak ere bidaltzearena. Baina, Goiuri, esan behar dizut, oso interesgarria aipatu duzuna aurrena, baina iruditzen zaitela hausnartzekoa ez, nola egiten diren interneteko kulturan iruditeri hori ez bakarrik orain stikerretan ditugu, baina memeekin hasi zen, gero gifekin ez, eta nola eratorri den. Goiuri. Ixo! Ez du bialdu ez hau. Ezin da kontatu. Ez, querida. A ber, pentsatzen nuen, etzen nuen ezer esango. A ber, Goiuri. Hau erabat lekuzkanpo dago, Goiuri. Horregatik ez dut aipatu eta zuei bidali dizuet sekretupean? Bueno. Ez da posible. Bai, ala iruditzen zatek. Arkakuxo, ez izugu kontatuko Goiuri biali duena, baina oso lekuzkanpo egon da, oso lekuzkanpo. Arkakuxo idatzi pribatutik eskatuz, bidaliko dut Arkakuxo pribatuz. Bidali. A ver, Hau. Eskerrak eta orain zera, hemen beste WhatsApp talde batean bidali denok barre egin dezagun eta bueno, hau da, ez astoramendu sortu duen Goiuri. Goiuri! Es que... Jarri pantalla handian. Ez. Indio kerredi. Ez, Goiuriren aurpegia. Denon ongizateareko. Ezin da, igual, hola, batean saioa genduko ligukete Goiuri, eso ez. 23 segundu eguerdiko 12etarako bagoaz, hau da bigarren kafea naiz irratian, tarteka behintzat, eta tira, jarrai dezala horrela izaten. Muxu bana guztio, izan ondo, bihar arte, aio! Keep calm and bigarren kafea.